Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Azea eta azea asteburua. Asteari hasiera emateko, Maili Txintxurretak asteburu honetan garan argitaratutako hitzak lapurtuko ditugu. Iruditzen zait, astelenak direla egunik onenak bake hitzarmenak sinatzeko. Aste hasierek ez baitute gerra egiteko gogorik ematen, baina denak ez dira uste berekoak bistan denez. Ez dakit gaur bake hitzarmenik sinatuko den ala ez, baina bakearen aldeko aldarriak ozen entzun ziren atzo La Vueltaren azken etapan. eta 200 poliziako operatibo baten gainetik, Palestinaren aldeko manifestariek Madrilgo kaleak okupatzea lortu zuten atzo, eta ondorioz, tropela gelditu egin behar izan zen, 50 kilometro baino gehiago geratzen zirenean. Bilbokoa izan zen behar baino lehenago eta irabazlerik gabe amaitu zen lehen etapa, baina aurretik ere Euskal Herrian ikusi genituen Palestinaren aldeko keinuak izaba banderaz bete zuten adibidez. Madrilen zaleen protesten masibotasuna ikusita, Bilbon bezala antolatzaileek lasterketa berriro neutralizatzea erabaki zuten ondoren bertan bera uzteko. Hainbesteraino, ezen ohiko sari banaketa ekitaldia ere bertan bera geratu baitzen. On a souvent vécu l'enfer pour ne pas mettre pied à terre devant Paulette. Faut dire qu'elle y mettait du cœur, c'était la fille du facteur à bicyclette. Irudi historikoak eskaini zizkigun atzoko etapak, baina onartu behar dugu bestela lehenengo aldia protesta batzuen ondorioz txirrindularitza probaren bat aztoratu egiten dela 2022ko Frantziako turrean ere gertatu zen esaterako. 10. etapan gertatu zen, helmugarako 35 kilometro falta zirenean. Orduan, Degnia Renovazionek antolatutako ekintza batengatik izan zen. Manifestariek klima aldaketari aurre egiteko gelditasuna ohartarazi nahi zuten. Tropela 10 minutuz egon zen geldirik. Eta 2019an ere gertatu zen alakorik, 16. etapan izan zen. Baserritar talde batek errepida moztu zuen belar onduarekin. Horiek uxatzeko poliziak gas negarreragilea jaurti zuen, baina etzen konponbide ona izan. Txirrindulariei eragintzian eta medikuek hartatu behar izan zituzten. Baina agian, Frantziako turreko geldialdiri garrantzitsuena 1982an gertatu zen. Usinor altzairutegiko langileek deneinen egindako protesta baten ondorioz, bertan bera utzi behar izan zuten Oxie eta Fontenoper arteko taldekako erlojupekoa. Normaltasun osoz hasi zen lasterketa, irtera hartu zuen lehen taldea Esplendor izan zen. Belgikarrek 25 kilometro eginak zituztenean 200 edo 300 siderurgiako langileen manifestazio batek gelditzera behartu zituen. Langileek mezu bat irakurri nahi zuten, Frantziako turrak duen oihartzun handia aprobetxatuz. Ohiko etapa bat izan balitz, desberdina izango zen. Eten bat, neutralizazio bat besterik ez. Baina taldekako erlojupekoa zenez, etapa erabat bertan bera utzi behar izan zuten. Hala ere, esaten dute talde batek baino gehiagok eskertu egin zuela gertakaria. Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And Jaws was never my scene, and I don't like Star Wars. Egia da, Frantziako turrak edabideetan duen presentziagatik leku proposa dela protestak egiteko. Txapelketaren historian askotarikoak ikusi ditugu, batzuk lasterketan eraginik ez dutenak, adibidez Greenpeacek duela 10 urte egindakoa.
2015ko turrean Greenpeacek 17 metroko Eiffel dorrearen erreplika bat eraiki zuen errepide bazterrean. Kontua da urte hartan Parisen ospatzekoa zela COP21 konferentzia klimatikoa eta larrialdi klimatikoari buruzko hainbat protesta egin zituen elkarteak. Begira, gaurko egunez sortu zen Greenpeace erakundea. 1971an Kanadako nuklearren aurkako ekintzaile talde bat Phyllis Cormack arrantzaontzi zarrean ontziratu zen Ameriketako Estatu Batuak Alaskako Amchitka artxipielagoan egiten ari ziren proba nuklearren aurka protesta egiteko. Helburua, proba eremuaren erdian jarrita, pompa lehertzea eragoztea. Horiekin, Greenpeacek bere historia abiarazi zuen. I'm on a rock somewhere. It's the only one I know, and I know it well. Tira ekintza zuzen gisa Amtxikarako espedizioa etzen, espero bezala atera. Hala ere, kanpaina estrategia gisa izugarrizko arrakasta izan zuen. Urtebete geroago Ameriketako Estatu Batuek proba nuklearrak bertan behera utziko zituela iragarri behar izan zuten. Ordutik, Amtxika erreserba ornitologikoa da. Eta badakizuen nola lortu zuten itsasontzi erosteko dirua? Begira, kontzertu batekin, dei batzuk egin ostean, Joni Mitchellek esan zuen bera animatzen zela eta James Taylor ekarriko zuela. Ez zuten dirurik eskatu kontzertuarengatik. 16.000 pertsona batu zituzten Vancouver's Pacific Coliseumen. Gutxi gora bera, $83,000 inguru bildu zituzten, nahikoa Greenpeacen lehen ekintza egiteko. Park in Paris, France, reading the news and it sure looks bad. They won't give peace a chance. That was just a dream some of us had. Still a lot of lands to see, but I wouldn't want to stay here. It's too old and cold and settled in its ways here. Oh, but California, coming home. I'm gonna see the folks I dig. I'll even kiss a sunset. Musika aipatuta gaurko egunez hildako musikariak ere aipatu beharko ditugu. Johnny Ramone estatu batuar musikaria, The Ramones taldeko gitarra jotzailea, gaurko egunez zendu zen 2004an. Eta gaurko egunez 4 urte beranduago Richard Wright hiltzen minbizia jota, ingeles musikari, abeslari eta teklatu jotzailea izan zen Wright, Pink Floyd taldeko kide sortzailea. Baina efemeride garrantzitsuena aipatzea falta zaigu, duela 89 urte, 1926ko iraiaren 15ean Lazkao Txiki jaio zen. Jose Miguel Iztueta Kortajarena izenez jaioa, nork ez du Lazkao Txiki ezagutzen, bertsolari ezaguna izan zen. 1983ko apirilaren 3an hil zen 76 urterekin. Hainbat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean, eren neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean, ta haundiago bilakatuko. Lazkao Txikiri eskaineko digu gaurko saioa, berari ere guri bezala txiste txarrak gustatzen baitzitezkion. Txiste ez gain gauza ugari ere baditugu kontatzeko, 21 kluba kontzeptua ezagutuko dugu Enekoren eskutik. 27 kluba ezaguna da, 21koa ez hainbeste. Lander Kornago sugaldari ere berriro gurean izango dugu, badakizue, agina dabilenean, sabela pozik. Puri-purian tartean, Emmy Telebistako Akademiaren sari eta hitz egingo dugu. Bertan ere izan dira aldarrikapenak. Eta Juan Inazio Artxoaga ere gurean izango da, mitologia giroan hariko gara berarekin. Aizue, entzuleok, iraiak 15 ditu gaur eta astelena da eta gu pres gabiltza gaurko saioa abiatzeko. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete.
ahaztuta nuen ikukalondoko mine, Julen Goikoetxe arbegozu egunon. Baita zuri ere. Goiuri ezei zarandia egunon. Egun. Entzuleok hementxe gabiltza gaur 1025 saioari bide egiteko izketan ari zaizuen hau. Inio Asensio Lurbide goizak 10 eta 17 minutu eta 17 segundu ditu. Iraiak 15, gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Sandakoa, ongi etorri, naiz irratian zarete bigarren kafean. Man worried about the big bomb flying, worried about the ocean rising, thinking on the day that he died. Wonder if he were ever alive when the same day he saw the big blue sky was the same day they were closing his eyes. Astelena horrela gozo has dezazuen Mike Flanneryren The Small Fire Korkeko kantautore irlandararen doinoekin abiatuko dugu gaurko bigarren kafea 1025garrena. Egia esan, zenbaki borobila eta polita da 1025. Bai, bastante. Zer duen, baina badu Polita. oreka puntu bat. Dira, hemen gure estuinan ari direnak dagoeneko hasi dira. Hartxuaga, mito gizona, bueno, mitologian behintzat, aditua, eta bera ere, brometan esaten du, nahikoa mito ere, bada bai. Begira, 1025, postakodea, da, Tirana, Albaniako hiriburuaren postakodea. Ze polita Tirana. Oso aproposa datua. Egia esan, datu horrekin, akaso Franco Battiato jarri behar genuen. Bueno, agian unere batean 2 orduko irratsaioa da, izu. Scared stiff for what he don't understand. Ederra, bateria soinua ere Julen. Gozoa. Nari Julen da bio begira, ugonka, zari, zeda bien. Zer dene, soinuna, Bai. Eta partxearen resonantziarekin ezkezkatzea, luze eta goztuta. Gozo, utzi. Horrelaxe, maite duten tartearekin abiatuko dugu gorko saioa. Ongietorri irukote diote mendik nire maite duta da, maite dut igande iluntzeak maite ditut. Romeria filma ikusi, zederra eta ara bigon grabatuta nire udako porrak oroitzen. Zeona, itxasontzi paseon, pintxonak, ikusi paisaia ederrak. Julen, zuk gomendatutako telesaia ari naiz ikusten, eharra. Dostun bat sustet esan zuela aurrekoan. Dakizu nitzela gogoratzen hori ari nintzela metxez ezer esan nuen, da eskerrak esan dizun dostun bat. Alvaro Mort eta Kiki Manber. Hori da. Oso ondo. Ta gustatzen ari altzaizu gorka. Eharra esan du. Eharra esan du, bale. Zein da zure maite dut da, Julen? Aurreko astean esan nuen, asteburu honetan egitekoak zirela, gure herrian festa batzuk, kaleberako festak bezala ezagutzen ditugunak, antxe herri sarreran badago, ermitatxo bat, eta bere garaianaren bueltan egiten ziren festak, ermitatekin gaur bertan oraintxe bertan ez dute zer ikusten diri, baina egiten dira, herri sarreran dagoen parkean, eta bitxi egiten zeguko ohituta gaudelako, baina ez dakit, zuen herrietan hemen inguruan zintakarrera egiteko iturari balduzue. Zintakarrera, zer den badakizue? Zintakarrera da bizikletarekin zinta bat, berastekin egiten zuten lehenago. Bezke, kontua da,
ez da jende askorik ibiltzen. Oso garai bateko aldin bada, Juan Ignacio Artxoaga hemen dagoela baliatuta mikrobazpada irikiko diogu. Egunon, Aspaldi, bizikleta egitzeo. Juan Ignacio, zaizu zenbat gogatu nahi zen zurekin aste honetan? Abara. Esan nuen, nik kontatu nuen hemen Alkizako festetan ibili nintzela eta atzerritarra nintzela herrian, eta zuk esan zen nuen, garai batean harrika hartzen zituzela, badakizu... Hartu ez, despeditu. Hemendik atera, eta Alkizako alkateak gutun bat argitaratu zuela, esan ez, herriko festeetan, jendea ez dela ondo portatu, eta, gaiztakeritan ibili direla, eta beak ez duela hori herrian nahi, eta orain, bigarren kafeko hainbat entzulek esan didate, ea, ni izan oten nintzen, gaizki portatu zen Alkizako festetan? Eta zu izan altzinen? Ez? Bale, buru. Baina? Juri beti zintzo. Hemen horretaz hitz egiten aritu ginen? Ia beti zintzo, Juri. Ia beti. Bueno, orduan zintakarrerak iratzen. Ez, bitxia egiten zaigu, ez da jende askorik ibiltzen, festa horietan, baina beti dago, bat ematen laguna, edo bat ematen lengusuren bat, edo bikotoren bat, balen aldiz etortzen dena, eta jende asko harritutak geratzen da, zintakarreraren kontu horrekin, eta hori da, nolabait ere, zakit, atletismoan altuera jauzirako jartzen diren bi zutoina eta erdian, alderik aldeko beste barra bat jartzen da, eta bizikletarekin pasatzen zara, azpitik koskatxoa dauka, eta egoten dira horra txintxilika, barruan zinta batzu jartzen dira, normalean, saritxo batzuk izaten induzte zinta hori, bat apur bat, edo denda batean zerbait umentzako kontua izaten askotan, eta zu joaten zara, nahi duzun zerbaitekin, gantxo batekin, destornila hori batekin, eta zinta horrek izaten du horrela anilatxo bat, zuk anila hori ikusten duzu zintxilika, eta bizikletak pasatzen zarenean, sartu behar duzu destorniladore hori, edo daramazun gailu hor katxarro hori, eta tira egin behar diozu, eta zinta zuretzako da. Zintan dagoen diru edo dana delakoa, eta jendak ez du ezagutzen zintakarraren kontu hori, eta gu betidanik ezagutu dugu herrian, guretzako oso ohikoa izan da, eta harritzen gaitu horrek jendeak ez duela ezagutzen, eta izu, berastegin ere egiten baldin badute. Uste dut orain ez dela egiten, duela urte batzuk egiten zela, bai. Norbaitek bere herrian egiten baldin bada, idatzi dezala, eta egiten dugun. Zintakarrera egiten den herrien, zerren da? Oso ondo, katalogazioa. Zein da zure maite dut, Juri? Begira, nik maite dut ez dakit gertatzen zaizuen hau, baino aspaldian bisitatu gabeko jatetxere batera joan berriro, eta pentsatzea, zergatik utzi genion etortzeari. Ze jatetxe ederra den hau. Eta atzo gertatu zitzaidan, atzo eguraldi ona, goxe puntu bat bageneukan, eta esan genuen, hernialdeko elketara joango gara. Eta eguraldi ona, eta badaukate terraza, eta antxe terrazan esiri ginen, bazkariak kategorin, zerbitzariak oso jatorrak, eta lehen duela urte batzuk, lagunekin eta desente juten ginen, afariren bat geneukenean edo, eta aspaldian jungabe, eta atzo pentsatu nuen, begira, ze sentsazio politia ez, esatea, oso ondo, ze pena ez gala inbestetan etortzen, ze oso gustora nago hemen. Esan ditu nuen, hori nero maite duta. Nik maite ditut, horrela xisko egin da uzten zaituzten, o dizuten, asteburuak. Xisko egin da, uzten zaituzten asteburuak, ez? Ibili naiz, Pau inguruan, ortezen kaiak, urbizitako kaiak ikastaro batekin, kaiak Basque Countryko jendearekin, eta hainbat jende berrirekin, eta gero ibili naiz, kultura plazaran ere soinu teknikari lanetan, eta horre, Bea Surmendi, eta bere musikariak, hemen bigarren kafean ezagutu genituenak, sonorizatzen, berriz ere buelta ara, eta egia esan intentsitate handiko asteburuan gustora, eta atzo kide bat Donostian utzi, eta lagun batek Donostian zegoela, eta kontatu zidan, eta momentu batean hurbildu nintzen, kaso egitera, eta antxe, buelta txiket egiten ari ginela, txakur bat galdu zuen emakume bat. Izue ikusi aldu zuen mendik border collie marroi bat da. Egia esan ez, eta antxe beste neska gazte pare bat zuen da esan zituen, bai, aruntza pasada. Eta gure artean txakur bat pasada, jadeekin, etzen border collie bat. Baina, akaso, border collie ere pasada, eta guk ez dugu ikusi, eta beraz isile geratu ginen, ze ezken honen emakumean ahaztu nahi, beste gazteaiek ikusi bazuten, hala izango zen. Jarraitu ginen goruntz, eta nilan ere furgonetaruntzen indoala, antxe ikusi dut border collie marroi bat galduta egotearen sentsazio guztia ematen zuena, eta ingurura begiratu, jende bat zegoen, nahi zuen barkatu txakurra zuena da, ez da, zuen aldata, ez da. Txakurrau emakume hori bilatzen ari zen. Eta antxe urbildu nintzaion suabe, ze txakur bati ere, nola ez zintzara urbildu, eta makiltxo bat bota, eta pixkatu lasi zen jolasean, eta urbildu zen, ikusi nuen txakurra lasai zegoela, ikutzeko modan zegoela, eta
heltzeko moduan zegoela. Lepokoa, arnesa bazeraman, eta antxe heldu nuen, manku batera hurbildu nintzen, antxe xiri ginen biok, eta nire laguna joan zen haren jabearen bila. Justu kontrako norantzan abiatu zen jabearen bila, baina, topatu zuen goiz xamar, eta txakurra antxe egon zen irekin, 10 minutu, lasai eserita lurrean gero etzan egiten zen da. Jabea iritsi zenan ere, ez pentsa urduri jarri zenik, har txakurra kontrolauta zeukan egoera, non txakurra bueltatu zen jabearen kotxearen atera. Nik antxe topatu nuen parkin batean, baina errepidetik gertu, eta esan, hemen txakurra ez dago ondo. Antxe ondoan zegoen, eta jabeak esan zuen, begira, etorri da kotxera bueltan. Maite dut hori txakurra topatu genuela, txakurrarekin egon nintzela tartetxo batean, ni gustora, berare bai, eta gehiagia zoratu gabe inor, jabeak ere txakurra topatu zuela. Beraz, horixe nire maite duta. Eta gure txatean maite dut gehiagorik ez badugu, Juan Ignacio Artxoaga agurtu dugu lazearka, baina tira, egunon berriz ere. Eta esango dugu, joan dena astean aritu ginela, nolabait, gure mitologian, eta batez ere gure mitologiaren arlo batzutan, edo pertsonaia batzutan, indoeuropearren eraginak, edo indoeuropearrek izan duten eragin hori, iragazki hori, edo pixka bate aztertzen, hainbat, adibide, jarri zen iten Juan Ignacio, eta kaso pixka bat berresuratu behar dugu, aipatu zenuena, ze geratzen zen, oraindik ere, aipatzekoa, eta ondo iruditzen balin bazizu, jarriko dugu pixka bat kontestuan, Mari eta Sugarren arteko, existentzia, eta gerora gurera nola iritsi diren bi figura horiek, eta horren inguruan aritu ginen, eta ondo baderitzozu, pixka bat entzulea berriz ere kontestuan jarriko du. Hori baino, leheno, ustekabean harrapatzen ninduzuten beti maite duta galdetuz, eta gaur preparatuta ekarrietan. Hor maite duta konte guzu. Ni konturatu naiz ben. Ez diazue galdetuz. Luze xamarari ginela eta esan dut, Juan Ignacio hemen errenuntzien ez dut harrapatu nahi, baina konta guzu zure maite duta. Oso rurala etorri naiz gaur. Tolosatik nire etxea igotzeko, bide bat bada, 6-7 kilometro die, Gazteluraino, eta lehen zatia errepidez egiten du jendeak normalean. Bada beste bide bat hor 7 bidetatik eta baino buelta handi xamarra emanez. Eta ne artean bide bat egon behar da, ez da posible, egon behar du errepidekoa ez den beste biden bat. Eta izan bada, eta bigarren saioan arkitu, eta aurreneko saioan mendilaren ardila sasiz garbitu non makileagin okerrekoa hartuta, eta bigarrenean arkitu dut, eta lan batean joan etorria, etxetik Tolosara, eta Tolosatik etxera, gurdibide bikaina zabala, garbila, nunbait bertako basertarrek erabiliko dute, zaten normalean erabiltzeztan bidea zekin du edo itxi egiten da, bai, eta zabala eta garbila eta ederra, eta kontxo. Hori, nondik norako bidea da? Hori abiatzen da Ibarreko ikastolatik. Ados? Ibarreko ikastolatik eta ateratzen da Leaburuko kanposantura. Mendiz, malkar xamarra da, Leaburun beharko, dana errepidea berare oso malkar da. Bai, bada. Baina, bai, eta hainbeste jende errepide txarro hortan, eta askotan autoz igotze zara, eta bildurre zaudez, eta pasa behar dezu, justu biurrunean daun tokian, da ez dakizu pasa zaitezketen, batzutan gelditu egin behar zara, aldapan gora zela, eta, traket xamar gehatzen da. Eta, hori egon da, lastima da, ondo lehoke, jende gehiagok ezagutu eta erabiliko. Gustut badaki dala ze bide esaten duzun. Bai. Nekien Leabururaino ateratzen zenik, baina badakin nondik abiatzen den, eta ze bide den, bai. Oso bide txukuna. Bai, zabala erra, oso politia. Tira, maite duta kontatuta, Juan Ignacio, murgituko gara Mari eta Sugarren giroan. Bai, joan dan hastian esan genduen bezala, ez da, mitoak bere hortan hartu eta teorizatzen hastea, ez dela egokiena, aintzat hartu behar dalako, ibilbide luzean zehar, deformatu ahal izan direla. Batzutan deformatu eta bestetan, jaso dugun mito bilduma hori, pentsa daiteke, testu inguru berrien iragazkietatik pasadala, eta batzuk pasa direla, eta beste batzuk ez. Eta beraz azkenean guk eskuartean daukaguna, agian, seguru asko ez dela, bere garaian izan zena, ez da? Eta horrekin, komentatu genuen baita ere, nola Mari eta Sugar, senar emazte bezala irudikatzen direnak, baita beste mitologia batzutan ere.
hemen urarekin lotzezala, baina uraren agerkari bortitzenekin, ez da? Batipat ekaitzakin, eta ekaitza beti ez da ura bakarrik, gauza txarrak ere badira, orduan, ez da oso garbi geratzen, ez da? Komentatu genuen baita ere, bazirala zantzuak, bazala oihartzunak, garaibateko sugarren garrantzia handiagoko batena, ikusita ze santutegik eta San Miguel hortxe daukagu, ze santutegi egin zen santifikatzeko, ez da? Leku paganoak santifikatzeko doktrina horren barruan. Eta komentatu genuen, zantzu horiez aparte, bazala testigantza bat, bakarra, eta gaur komentatuko duguna. Testigantza hau da, 30. gure erako 30. urtekoa, eta Erromatik, zero urtekoa gutxi gora bera, eta 30 kilometrotara, Erromatik 30 kilometrotara dagoen herriska batean bildutakoa. Poeta erromatar batek, uda berri edo uda batean, egun pasa, joan zanara, eta gezurra badirudi ere, Erromatik, imperioaren hiriburutik 30 kilometrotara egonda, han oraindik erabat paganismo zaharrean murgilduta segitze zuten. Eta kontatzen du, nola egiten dan zeremonia bat, kontatzen du, hasteko Lavinium deritzan herri horretan, herri hori nola dagoen dragoi baten babespean esaten du. Ez du esaten gero, arrasaten ikusiko dugun bezala dragoi batek hankapetuta. Baizik eta dragoi baten babespean. Eta herri horren babesledan dragoiari urtean behin egiten diote opari bat, eta opari horren inguruan zeremonia bat. Opari hori birjin gazte batek eramaten dio kobazuloan sartuta. Ikusten dugu nola aldatzen diren gauzak, ez da? Gero birjina da dragoiak jan egiten duena, ez da? Kasu honetan, eta hau da benetakoa, duela 2000 urtekoa dalako, kasu honetan birjinak eramaten dio lurraren frutuz, ez dakitze izango ziren, ogiak, ezeak, edo frutuak, edo babarrunak etzeon gara, ez dakitze, baina lurraren frutuz betetako saski bat. Eta hori hartuta sartzen da kobazuloan. Eta esaten du, kontatzen du, poeta honek, nola, noski, kobazuloan eta dragoia bizidan kobazuloan, belaunetako dardarizo pixka batekin nola sartzen dan, dragoiaren atxaren hotsa entzun da nola bildurtzen diran gazteak, baina, dragoia bere gosean nola, bakizue, poeta pixka dramatizatura egiten du, nola ia otarrata guztik entzendiola eskutatik, damaikion janaria hartzerakoan, baina esaten du, neska Virginia baldin bada, legia trampaik izpaut eta zeremonia behar bezala egiten baldin bada, bere aitaren besoetara itzultzen da, eta aitak arro esaten du, aurten usta ona izango dugu. Hori da konklusio, ez da? Ordo, hori da ikusita, ikusten duzu nola usta onari eta narotasunari eta lotze zaion, ez dago emakumezko irudirik inun, ez dago mariren, ez dago inun. Beraz, atal horretan narotasunari edo lotze zaiona edo, badirudi sugar dala gehiago. Eta horrek eramaten gaitu pixka bat ikustera, beste mundu neolitikoan zehar, Indo-Europarrek gainetik pasa ez diren tokietan eta pixkat gorde dana, ez da? Eta da, gehiago, mari da lurra, eta sugar da ura. Lurra ernaltzen duen ura. Nik ez dakit toki guztietan berdin izango zen, zetik eguraldian arabera, segurasko uraren premia Erroman, hemen baino handiogo izango zen, ez da? Eta orduan, posible da baitare leku lehorragoetan, uraren eta beraz sugarren protagonismoa handigoa izatea zerbait, Baina,
kontua da, hor erabat falta dela, Mari edo emakumezko figura bat erensugearen ondoan. Eta erensugea lotze zaiola zuzenean urari, hazi, usta honak Mediterraneoan gehiago urak ekartzen ditu, bai? Eta hori da pixka bat panorama. Gure zean, zantzua geratu dira, urakin lotuta, baino, ekaitzeko ura esan dezagun. Berriz esango dugu, Barandiaranek esaten dula, besteak beste, ze gutxi azaltzen den sugar, eta ze berdinak diren sugarren eta Mariren irudikapen horiek. Eta horrek danak, garamatza pentsatzera, suzko igitaia originala, sugar dala, zeruan mugitzen dana, kobazulo batetik bestera, eta hau da, neolitikoaren, etxeko Andrearen metafora esan nahi dute, etxearen jabea, eta zera, Mari dala, etxean dagoena, eta sugarrek bisitatzen. Eta batetik bestea, mugitzezan hori, sugar izan zitekela, gaur egun oaindikan, toki batzuetan, Aralarringuruan, gordedan moduan. Eta Marirek azkenian, xurgatu egin dula, iragazkiak ez zion pertsonai boteretsu bati pasatzen utzi, hartu ditu Bartulo guztik, Marik hartu ditu, haren irudikapenak, haren funtzioak, haren zeak, guganaino ekarri arazteko, eta guk ezagutu ditzagun, ezta? Hori izango litzateke pixka bat. Eta gero, irudi aldetik, kontutan hartuta hau non sortu zen, zatik hau ekialde hurbilean sortzen da, ekialde hurbila ez da gurea bezain euritsua, eta ura, euriari baino, ibaiei lotze zaie. Eta erensuge baten irudiak, euriari nola lotu zail egiten badare, ibai bati, laspi horrez betetako ibai bati nola lotze zaion oso erresa da, oso begibistakoa eta bapatean datorren irudi bada, ez da? Ze polita. Oso interesante, bai. Hementxe, Juan Ignacio Artxogarekin, errematatzeko bagenuen, nolabait aipatu bezala, indoeuropearrek, guganaino iritsi den mitologiaren arrastoietan, zenolako, iragazkia egin zuten, eta nola, nolabait laburbilduz, Marik hartu dituela, neurri batean, gure mitologian ziurrenik sugarrek ere bazituen espazio edo inkizun batzuk, eta oraindik espazio batzutan, leku batzutan, sugarren erreferentzialtasun hori badagoela, Aralargo San Miguel aipatzen zenen lengoan, gaur ere egin diogu horri referentzia, baina galdu ere, pixka bat galdu dela edo geratu zeigula hor bidean. Eta horrek, eta noski, beti esaten dugun bezala, aspaldiko kontuak dira, ez dago euneko ziurtasunez hitz egiterik, baina bai pixka bat gogo eta egitea eraman gaitzake, ez da, hainbeste teorizatzen da neolitiko ideal matriarkal bati buruz eta pixka bat gauzak pintzekin heltzeko eta ez dakit nik enuk esango beste aldetik gauza asko begiratuta eta arkeologia begiratuta eta genetikari begiratuta horrelako egoera bat izan denik neolitikoan. Eta neurri handi batean nik uste dut iragazki honen ondorioz neolitikotik iritsi zaigun irudi horretan oinarrituta ari garela pixkat neolitiko ideal faltsu bat eraikitzen, ezta? Violentziarik gabekoa, emakumeak agintzen duten toki batean, violentziarik gabekoa. Claro, hor ere, gauza bada violentzia eta beste gauza bada gerra. Indoeuroparrek ez dute violentzia asmatzen. Indoeuroparrek ez dituzte liskarrak asmatzen. Neolitikoa liskarrez beteta dago, eta hor arkeologian geota gehiago, zenbat eta gehiago induztu, orduan da gehiago azaltzen dira, neolitiko garaiko jendea, labankadakin, geziz josita, eta bar olakoak ez da. Astakeriak beti izan dira. Beste gauza bada, gerra. Gerra da, violentzia instituzionalizatua.
bai, gorputz baten banda, armada bat sortzea, hor daude, aldaketa kontzeptual batzuk oso importanteak, baina ez da egun astu behar gerra eta violentzia. Violentzia askoz lehenagokoa da. Gerra da konstrukto sozial eta kultural modernoa, baina liskarrak beti izan dira. Liskarri gabeko mundu ideal hoien imaginazioak eta irudikapenak, pues hoxe direla, ez da irudikapenak, pentsa daiteke. Juan Ignacio Artxaga, plazer bat, eta eskerrik asko. Ederki, nahi zuen arte. Laizter arte. Goizeko 10:42 minutu, Mikel Azpirozen Islake kantuarekin ari gara egiten azken minutuak, eta egingo dugu urrengo minututxoa, eta Laizter 21 klubean murgilduko gara, Eneko Iturbe gurekin izango data segituan. Aizue, ikasi dugu gaur ere. Bai. Juan Ignacio Artxogarekin, mitologia. Gauza hauek entzuten ditudanean, batzutan entortzen zaitu burura ez, neska Virginia eta Dragoia, eta neskak egiten dio oparia Dragoiari, eta Dragoiak jan egiten du, eta orduan, pixka bat etortzen zaizkit gaur egungo egoera batzuk burura. Eta triste jartzen naiz. Gauzak, Aizue, goizeko 10:44 minutu diren honetan, aurrera egingo dugu, Eneko Iturbe agurtuko dugu segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I'm gonna raise a holler about a working all summer just to try to earn $1. Every time I call my baby. Eneko Iturbe, egunon eta ongi etorri. Egunon. Aspaldiko, hemenik ibili zara, baina gure mikroetan egun batzuk aritu, Bai, asteazkenetik mikroan enagola? Esango nuke baietz. Ui, ama. Bai. Bueno, ostiralean jai izan zuen, beraz, ez dira hainbeste egun izan, Praktikan egun bakarra. Ostegunea betzen egun. Ikusten duzu, azkenean, benetakoa zer den, eta iristen zaiguna zer den, sortzen duen, azkenean egun bat izan da, eta badirudi 6 izan direla. Ondo, Julen adi onda kontzeptuarekin geratu da. Kontzeptuarekin ondo geratu da. Polita. Gehiago ikasi behar dugu, ze lehen ere aitortu dizugu, 27koen klub hori, 27 urterekin hildako mitoen, mito musikalen klub hori, aski ezaguna dela Eneko, baina beste klub batean egin dituzu azken egunak, hauek harakatu, aztertu eta gurera ekartzeko, hain zuzen ere 21ean. Bai, hori da, denok ezagutzen dugu 27en kluba, eta bertako musikari asko baita, Kurt Cobain, Janis Joplin, Amy Winehouse, Jimi Hendrix, eta gehiago, eta agian ez da hain ezaguna eta hain entzuna, baino existitzen da beste klub bat, eta hori da 21koen kluba, hauek dira, 21 urterekin hil ziren musikariak, eta gaztegi, baina hauentzat 21 urte nahiko izan dira garai baten soinua sortzeko eta markatzeko. Eta 21 urte gaur egun zer da ikasketak edo lehen lanak egiten diren adina da, nere adina, hemendik hilabetera. Epa! Badakigu nork ordainduko dituen kroketak, urriaren 15, zehazki? Bai. Epa, nondo? Julen? Ta zure urte betetze eguna? Ez dut erabaki oraindik. Erabakitzeko daukat, aurten noiz. Urriak 11. Aste honetan? Ostente da, iraiak 17.
Asteazkenan izango. Erabakitzeko daukat. Bale, barkatu. Bueno, erabakiko duzu eta bisetuko diguzu, ze badakit non ordainduko duzun bazkaria. Non, Ba esan? Non ordainduko duzun, beraz, nork implizito dagoia. Noiz, ez dakit, zezuk erabaki behar duzu, eta non nik erabakiko dut. Eta nola? Nolazuk. Tira, 21 urte ez ditu beteko Julenek aste honetan. Aste honetan deke, Julen? Ez dut erabaki. Xilik dauka, kabroi honek, Jo, jendeak horrela, egiten du dirua, goiuri gutxi gazatu da. Azkaria zordaintzeatik, xilian darama, Tira, 21 urte beteko dituenekoak eta 21 urtekoen klubean... Urteko kluba zitzen dugu. Bueno, nik lau musikarien zerrenda bat ekarriet, baina hasieran beste 3 aipatu nahiko nituzke. Lehena Edi Korran, rockabilian aintzindaria, hasieran entzun deguna, 1960an hil zen autoistripu batean, baita aipatzekoa da The Beatlesen lehen basujolea, Stu Sutcliffe, garuneko hemorragia batez hil zen 1962an, eta baita Billy Murcia, New York Dolls taldeko lehen baterijolea baita, 1962an hil zena, heroina gaindosi batekin. 3 21 urterekin. Eta bain, zerrenda honetako lehenengo musikariarekin hasiko gara, ezta? Ados, hause giroa. Sex Pistol taldeko basujolea izan zen Sid Vicious, anarkiaren eta punkaren ikur bilakatu zen bai agertokietan eta bai bere bizitza pribatuan ere. Eta bueno, honen heriotza historia tragikoa iluna eta misteriotsua ere bada, ze Sex Pistolak banandu zirenean, basujolea New Yorkera joan zen, bere bikotekidea zen Nancy Spungenekin bizitzera bertan, eta gau batean festa eta drogen erdian Nancy hilda agertu zen labankada batez, zaurituta. Eta frogarik ez zegoen, baina susmagarri nagusia Sid bera izan zen, eta arazo bat zegoen Sid bera ere etzela gogoratzen ze gertatu zen. Eta azkenean bera sartu zuten kartzelan. Mick Jaggerren laguntzari esker fiantzapean askatu zuten, baina enpaiaren zegoela, 1969ko otsailaren 2an, 21 urterekin heroina gaindosi batekin ondorioz hil zen. Eta historia hau kontatzen duen pelikula bat ere existitzen da, Sidan Nancy izenekoa, 1986koa, eta musikariaren papera egiten du Gary Oldmanek. Ara? Bai. Ez dut ezagutzen pelikula hau, baina... Nik ere. Gary Oldman oso aktore hona da. Bai, eta oso ezaguna. Bere hasierako pelikuletakoa da uste, aktorearena, eta... 21 urteko norbaiten, edo 18 urteko norbaiten papera egin beharko du ez, eta horrek... Hori da, eta... historia honetan, pelikula honetan, historia hau kontatzen da, nola hiltzen den, eta hori. Nintzen begiratzen, Gary Oldman... bizirik dagoela. Aspaldi ez dut ikusi. Ez dakit zer izan den egin duen azkena ez. Uste du telesail bat, hemen Slow Horses. Bai. Baina bila duela urte batzuk. 2022an estrenatu zen Slow Horses. Eta zu besterik egin ordutik? Hautzi ez du begiratzen. Partenopen agertzen da. Partenopen agertzen da. Ikusi dut Partenope gainera, baina naiz konturatu berarekin. Zen gogoratzen berarekin. Bai, Partenopen agertzen da. Bai, badabil. Eta Slow Horses telesaia, claro, denboraldi berria urtekoa da. Jarraitzen du 2022tik, bai. Oppenheimer Oscarretan segulako famatu egintzen, Oppenheimerren ere agertzen da, ez? Zango nuke? Liteke, bai. A ver. Bai, ateratzen da. Badabil lanean, eta bere iraganera edo bere astapenetara jotzeko, 21koen klub honen gure lehen mugarria kontatzen duen pelikula, Sid and Nancy, izango zenukete. Baina, hemen ari gara entzuten beste kantu bat, beste giro batean, eneko? Bai, orain, Los Delincuentes taldea zitzen egingo dugu, Hermige edo Miguel Ángel Benítez izan zen talde honen sortzailetako bat,
Eta, bueno, Jerez de la Fronteran jaiotakoa, bere ahots bereziak eta kantatzeko moduak, taldeari kolore propioa emate zion. Flamenkoa, roka, poesia eta rumba estiloak nastuta. Eta, bueno, taldearen lehen diskoko kantuak oso arrakastatsuak izan ziren, eta belaunaldi oso baten soinu banda bihurtu ziren. Baina, zoritxarrez, Hermigek ezin izan zuen ibilbide ura osorik bizi, drogekin izandako arazoak tarteko 2004ko uztailaren 6an hil zen 21 urterekin, bihotzekoak eman da. Karagarria da, 27koen klubean badaude 6 urte gehiago nolabait ibilbide musikalak garatzeko, kasu hauetan oso goiz sortutako ibilbide musikalak dira, nolabait... eta kasu batutan igual disko akarra. Hori da. Behiena. Askotan taldeak berak ere aurrera egin duelako, nolabait referentzia hori mantentzen dugu, ziurrenik Sex Pistoles edo Los Delincuentesek orduan euren ibilbidea geratu bazuten batzen gugana iritsiko, ziurrenik musikare hauen kontakizunez. Los Delincuentesek jarraitu du musikan, baina egia da jarraitu dutela Hermige gabe. Hori da, bai. Hirugarren bat ere badugu, eta hementxe entzungo du segituan Lil Peep Star Shopping kantua. Beste latitude batzutara eta beste estilo musikal batzutara ere bagoazeneko. Bai, hori da, Lil Peep rapero estatu batuarra, SoundCloud belaunaldiko lehenengo izarretako bat izan zen, handienetakoa, rapa, trapa eta rock alternatiboa nastuz, bere musikak belaunaldi gazte askoren sentimenduak islatze zituen. Bere gai nagusiak eta bere generoaren gai nagusiak izan ziren bakardadea, depresioa, drogak eta maitasun komplikatuak. Eta, estilo honek badu izen bat, eta hau da emo rapa, mugimendu hau. Eta egia da, mugimendu hau izan da, agian, 21koen kluban eragin gehiena eta handiena izan duen generoa. Eta, arrakasta honen atzean, esan bezala, sufrimendua eta presio handia zeuden, eta 2017ko azaroaren 15ean Tucsonen, Arizonan, droga gaindosi batekin hil zen, aurre 21 urterekin. Eta Lil Peepen eriotzak mugimendu osoa kolpatu zuen, baina, haren kantuek oraindikan jarraitzen dute, gazte askoren barruko zauri horiek, zauri horien hitzak adierazten. Look at my face while you talking to me, cause we only have one conversation a week. Can I get one conversation at least? Shout out to everyone making my beats. You helping me preach. This music's the only thing keeping the peace when I fall into pieces. Eta orain agian azkenekora pasako gera, hau baita mugimendu ontako musikaria da, emo rap mugimendukoa. Lil Peepen laguna ere, eta emo rap generoan 3 mugarri zeuden, eta hau 3 mugarri horietakoak ziren Lil Peep, Juice WRLD, orain entzuten ari garana, eta baita XX-Tentacion. Haren melodia ilunak eta hitzunkigarriak belaunaldi gazte honen sentimenduak islatze zituen, eta bere musikak rap, roka eta pop ukituak uztartze zituen, eta arrakasta ikaragarri azkar lortu zuen emo rapean. Baina esan bezala drogeekiko mendekotasuna eta ospearen presioa etengabe agertzen ziren letretan, eta 2019ko abenduaren 8an hil zen, aurre 21 urterekin. Epilepsia krisi baten ondorioz, Chicagoko aireportuan. Bere eriotza kolpe gogorra izan zen baita jarraitzaientzat eta generoarentzat, eta belaunaldi oso baten zauriak eta ametsak jasotzen jarraitzen dute oraindikan. Hogeita batekoen klubak erakusten du kideen historiak talentua eta arrakasta ez direla beti bizitza luzearekin batera doazen bidelagunak. Baina batean piztutako izarrak askotan berehala itzaltzen dira, baina haien kantuek ez dute inoiz
ez dira inoiz isiltzen, ze, oraindik sentimendu horiek adierazten jarraitzen dutelako. Ezta? You in my bed. You were my everything. Eta bueno, gazte hauek joan ziren, baina gaur egun oraindik eragina izaten jarraitzen dute eta ikusten den bezala mugimendu batzuen sortzaileak eta ikur bilakatu dira, askotan bizitza laburrek eraman die, nola baite leyenda izatea edo ezakit nola esan mitifikatzea pertsona hauek. Hor galdera bada ez, 21 urte, esan dugun askotan, disko bakar bat, gauzak gehiagirik egin gabe, orduan edo gerora bihurtu dira ikur. Gerora. Hori de... Gerora, klub hori gerora, ez, azkenean, esan nahi dut 21 urterekin egin dituzte gauza handiak, egin dituzte gauza handiak, baina momentuan gero askotan gauza guztietan gertatzen da, ez, momentuan baloratzen ez dena edo momentuan ikusten ez dena, gerora hartzen du zerbait egizana edo izen hori, eta kasu honetan ere, akaso hori izan liteke. Bai, nik uste denetarik ez kasu honetan ere badaude, pixkat gero estiloaren mugarri izan direlako, adidezen morrapean izen hauek ez, eta pixkate aitzindari igual estiloan izan direlako, beste kasu batzutan, mitifikatzen delako gehiago ez euren ibilbidea. Ez dula denbora ematen 21 urtetik... Ez horregati diot, nik uste alde handia dagoela, 27koen klubean ibilbide batzu daude eta dagoeneko diskografia batzuk, nik uste oso maila handiko diskografiak gainera, askotan lehen diskoak izaten direlako sortzaile askoren diskorik onenak, ez? Eta hori Cobainen kasuan edo Winehousen kasuan uste dut horrela dela, ez? Ziurrenik freskura hortatik garatago gauzak egingo zituzten, baina oso gauzonak eginda zituzten 21 urterekin, hori pixka zalantzazko bada. Egia da baita justo Lil Peep eta Juice WRLDren kasuetan, ondorengo disko asko argitaratu diala, behaiek hilostean. Eta orduan, nik uste horrek ere eragin bat izan dula, nola baite. Aizue, Lucid Dreams honekin egingo ditu urrengo minutuak, Juice WRLDren kantonekin, eta hemen azpian, badago Stingen oinarri hori ere, oso agerikoa, alako tributo moduko bat, esan genezake, oraintxe zalantza daukat, 1000 Years den kantua, edo Stingen kantu hau, zein den, baina... Lagunduko nizuke Albano baino. Bai, lehen hori aritu gara, Albaniaz ez. Eta Albanok beste musika estilo bat egiten zuen, ez? Bai, hori da. Baina franko batiato nahi genuen. Fields of Gold... Eskerrak amaika gainean ditu. Ez da izertaz ari zaren inigo. Nik Stingen kantua zeintzen asmatu nahi dut. Hori da nere oraintxego kezka. Baina ez dakit zein den, ahi ama? Ondari zaren inigo? Segi horrela. Utziazu. Hoizeko amaikak iritsi bitartean denbora egiten ederkin abileta. Iuri, Sting asmatuko. Ez du lortzen, gero topatuko dugu. Eneko ituru 1000 esker, 21koen klubearen mundu honetan egun murgiltzeagatik. Eta, laiztera arte, mikrofono horbildu bihar. Bai. Egun modu zerbait. Eskerrik eskoneko. Bagoaze estudio zentraletara segituan azken ordukoaren bila, antxe izango dugu eta segituan Aritz Santa Maria lankidea, eta arekin aritzeko moduan izango gara segituan. Aritz Santa Maria, egunon? Egunon, bai. Azken orduko hilduko diogu eta bitartean baduzuen aukera abestiaren egila asmatzeko. Aipatuko dugu Janire González Etxebarrik Isaac El Salvadorren antolatutako World Surfing Games munduko txapelketan egiten ari den denboraldi bikaina borobildu duela, Labokanan jokatutako finalean sartu eta lehen postuan amaitu baitu. Shelly Fitzbons, Australiaren mailako beste surflari batzuen aurretik. Aipatuko dugu alaber, Janire González Etxebarriz gain beste lau euskal surfilari lehiatu direla txapelketa horretan. Nadia Erostarbe eta Net González Etxebarri errepeskako edo bigarren aukerako 7. kanporateraino iritsi dira, Ruben Vitoria 11. eta Iago Dominguez 4. Nazioarteko gaiak izpide, ontzidiak azken etaparekingo dio Gazara bidean segurtasunagatik aldaketa batzuk egin ostean. Global Sumut flotillak Gazako zerrendara bidean bere
bere zeharkaldi historikoaren azken etapari ekingo dio beraz. Flotilla nazioarteko uretan bilduko da laster Italiatik, Tunisiatik eta Greziatik dozenaka itsasontzi abiatu ondoren. Hala ere, segurtasunatik zenbait aldaketa egin dira eta itsasontzi batzuen edukiera murriztu egin da. Flotillak jakinarazi duenez, Tunisian porturako ontzien aurka dronekin egindako bi erasoek oztopo logistikoek eta erregai iskasiak atzeratu egin dute ontzidiaren irteera. Horrez gain, Israelgo segurtasun ministroak Itamar Ben-Gvir ontzidiko aktivistak terroristatzat jotzeko proposamena egin zuen, mehatxu larriak eginez. Hori dela eta antolatzaileek erabaki dute itsasontzi batzuk beste portu batzuetara leku aldatzea, azken prestakuntzak egiteko eta segurtasun protokolak egokitzeko. Egoera zaila den arren, Globat Sumut Flotillak berretsi duenez, Israelen legez kanpoko setioari aurre egiteko eta Gazako genozidioa amaitzeko ahalegin guztiak egiteko erabakia irmoa da. Bestalde eta gurera etorri Zibaitik itsasora martxak 6. eguna du gaurkoan. Igandean Iruñera ailegatu bostean, astelen honetan Berriosuso eta Larraintzar lotuko dute. Trafikoari dagokionez, aipatuko dugu matxura izan dela A15 errepidean, Iruñeko norabidean eta bertan Bilabona inguruan trafikoa motela dela. Bestelako lanak direla eta trafikoa motela da ere Ibarrangilun, Bizkaia 4-8-3 errepidean eta Erandion zein Bermeo inguruan ohiko autopiaketak ditugu. Bada hauek aipatuta, bigarren kafeko kideak zuena da hitza berriz ere. Gero arte. Eskerrik asko Aritze Santa Maria, eguerdiko 12etan helduko diogu azken ordukoari berriro, eta guk aurrera egingo dugu. Nik hementxe jarraitzen dut, topatu nahien, baina ez du topatzen kantua. Hau da, astelena inigo. Zer? Ajea da. Ez dakit. Baina, a ber, pista gehiago behar ditugu abestiarentzako. Ez daukazu pistarik. Jo, pista da. Gitarra klasiko bat, nailonezko gitarra bat azten dela egiten. Beste entzun dugun rapero horren abestian bezala, xe? Abestia babek izan abesti da zari den. Abestiaren izan ez dakit. Horregatik ezin dio lagundu. Bagizu, bueno ez. Zamarnoen orain batzuetan zuk abesten badiozu bilatzaileari. Baina hori da abestu imertzaio. Edo zerra osak ez du balio. Hau ez da. Hau fragile da. Ze gogorra, Entzun dut abesti hau, ehunka aldiz, estingen diskoa dauzkat. Txatean inorkizu zer jarri? Hemen daukagu txibatazoa. Horen bai. Jarri egingo dizuet, entzuleok, ze batez ere ni lasai geratuko naizelako. Bestela ezingo dute egunarekin. Hemen iruka botako dizuet, A ber. Hemen ere bai. Ea topatzen duzuen, Imanoletanekoan ikusten ditut, diskonen intro hau, Goden gitarra batekin grabatuta dagoen. Zen eretzat soka nylon timbre hau, ez da gitarra espainola batekin grabatuta, hau nylonezko Goden batekin grabatuta dago. Nola izan diskoak? Ten Summoner's Tales. 1983koa. Iruko oso potentea botatzen ari naiz, Botatzen ari, bota duzu. Bota dut. Nola izan duzu gitarra? Godin, kanadiarra. Datu gehiago emateko, Goden bat ekarri zuen ona, nonek ekarri zuen, aurreko demoraldiaren bukaeran, hemen izan genuen, esango dut, Godin, Godin. Ez dakigu izango den, edo ez. Julen oso ondo ari zara, Bete lan egiten ari naiz, hemen ari zarete guztiak ikerketa lan sakonean, eta... Bueno, jarrai, ikustut Imano González Gurutxaga eta Neko Iturbe ikerketan jarriko ditugula. Zeguk, beste ikerketa batzuk egin behar ditugu. A ber, zesaten du gorkak hemen, Bryan Adams edo Sting, Joseba Irazoki. Begi esan, ni Bryan Adams oso zale izan naiz ere. Stingen garai haietan, baina hau Sting da, gorka. You may lay the queen of spades. Bueno, hau aztertuko du beste honen batean, eta erantzungo dizuegu danakoa. Baina,
aurrera egin behar dugu, eta kantu hau akaso balekoa izan dakiguk, Ze Lander Kornago gurekin daukagu, Lander, egun honetan gitorri. Egunon. Gustoko duzu kantu hau? Bai, ondo da. Imaginatu, hartu behar duzula goiz bat lasai, atuna egosten hasteko. Adibidez. Eta diskoa jarri nahi duzula, estingen disko bat izan daiteke. Edo zin musikak balio du, norberak gustoko duena. Hoi da, hoben. Bueno, Txulio. Kozinatu behar denaren arabera, musika bat edo bestea, edo kozinatzeko musika, eta listo. Igual, bai, depende ambientia. Aha, igual giro asiarrera joan behar baduzu, musika ere handik, edo... Eta gero ja, igual pixala xixa. Depende, no ez da nola da zeinekin. Vale, nik beste un baterako, aurreatuko dizut, aurreko baten ja pentsatu nola zugan, lagun batzukin egon faltzen da, batek hortzetan eta oraintxe gauzatu egin dizkiote eta jana biguina behar dut, esan, negu bai asegituan etorriko da, eta batxuri zopa egingo du. Da, behiatu ziaten, bai, jakin egin behar denik, ostras, egia da, nik iniz ez duela batxuri zopa egin, oso zaiare ez du izan behar, baina haik esaten zuten, hain erresa ere ez, eta... Baina dena bezala, dena daka bere, trukitoa bere puntua, ziren... Eunen batean... Baina eunen batean etzengo dugu. Etzengo du, baina guztut interesgarria dela, ze, badira paterak pixkat galtzen ari direnak, ez, garai batean... Bai, gehien bat kulturalki pixka galtzen. Hori da, beste belaunaldi batzuk joera gehiago zutenak, eta guk geu, igualia pixkat baztertu duguna, eta... Bai, baina Bai. Hola, ideia botatzen dizkizut etorkizunerako ere gaiak izan ditzazun. Kontserbazioaren inguruan hitz egin behar dugu, eta nolabait abia puntua ere Euskal Herrian kontserbazioaren kultura horren, aitzaki hartuko dugu. Horta itzingo dugu pixkat, baita konparatuko dugu beste lurralde batzutako, beste herrialde batzutako ze kultura dakaten kontserbazio mundu hortan, eta pixkat konparatuko dugu guk gunerokotasunen zenolako ohitura dakagun baita kontserba horiek jateko. Ados? Bai, heldu. Bueno, ja iraile murgilduta, ja pixkat rutina hartuta eta egunerokotasunen bueltan, baina hori ez du esan nahi, ez dala momentua baita sukalatzeko da, sukalden denboa pixkat pasatzeko. Kontserban ja gehiago sartuta, garrantzitsu da beti garaiko produktuk izatea. Orduan, pixka pita zitzengo deu, dala tomatia, aurtengo usta zaila, eukiko deula, bastante usta txarra izan dela, aurtengoa, eta egaluzetaz, ez? Azken dia, kontserba mundun pixka bat bi errepresentatibo gure kulturan tomatia ez dakau hainbeste ohitura kontserbauta jateko, azkenengu oso fresko eta eukitzeko ahalmena handia dakau, baina bai egaluzea oso ohituta garela kontserban jatea, ez? Da zehoze kuriosoa gure lurralden gure kontserbazio kultura ez dela oso handia dezta. Ez da beste leku batzuetan bere euneko 80eko elikadura guztian negun, adibidez, kontserbazio izatea guk azkenen dako. Guk lehen gaia eskurago dugulako. Eskurago dugulako, adibidez, zuguten baldin bazea Europako iparraldea, dena kontserbauta da. Zer hadi negua oso gogorra izan darako historio. Eta gero kontserbatzeko metodo desberdinak erabili dituzte. Dakau fermentazioa, dakau oliotan kontserbatzeko. Gatzatua, eta horrela ez. Baina kuriosoa da, gure herrialden justu kontserba hoi oso arraigauta da. Gaula, sagutzako ia ritual bada. Hoi, oain ja gutxixo, baina lehen egaluza eroste zala eta dena familien artean, egaluzean botatzen eta dena jute ziala, hortaz itzen dugu pixkat nola egin, noiz erosi egaluzea eta noiz jan. Pixkat puntu horiek pixka garantzitsuna, ez? Azkenen jende asko baita, oain ja pixka galtzen nahi da, baina jende batzuk beldurra dakate, kontserbai pausutxo bat ematea, ez? Azkenen badalago, zehoze, justua arrain badala, egongo ala, botata hor 6 hilabete jan baino lehen, da batzui, ostia, jakinin behar, diteko, ondo, eta... Eta badago ez, zerbait jakin beharra nola bai. Bere arriskoa daka baita, baina duda horiek despejatzeko garego. Oso. Horru bioskalaren oiuan. Nondik abiatuko gara? Tomatetik, atunatik? Bazen egaluzetan zeitea bat, ez? Egaluzen denboraldia udara izatea oberena. Garrantzitsua da, egaluza eroste deun momentun dala pixkat denboraldiaren hasieran,
gehien bat, eta grasa gehien etortzean egaluzea, eta baita goxo gatuko zegulako gutzako, ez? Eta baita eretxago izan galako enbotatzeko. Orduan egaluzen sartuta, garrantzitsua kalidadezko bat erostea. Ja, azkenen, hasten baldin baga egaluze txar batekin, kontserba txarra izango da. Orduan hori lehenengo zatia. Geho baita, beti freskoa erostekoa eta denboraldin barrun sartzea eta bere bedan sartzeana, ez? Dala, azkenen kalidade puntu hoi, gure kontserban diferentzia asko emango igu, eta hemen oain bi forma o bi mota azkau. Bada kontserba oliotan, ja egostea egaluzea oliotan edo bestela uretan irakitekoa. Ni pertsonalki oliotan nahiagot, ezken beti gatuko zegu xamurragoa eta beti gozoa gatuko zegu. Oliotan egosi? Oliotan egosi, konfitauta, hori da. Normalena hemen ikustea da beti egaluzea hartu, moztu, nahi zuen bezala, ez? Normalena da rodajetan moztu, pixat, etxe baten, kristo monta ez durako, ez hori mozten, eta hoi uretan irakin gatzakin, garantzitsua baita gatza, ureta. Baina nire nahiago eta adibidez oliotan jarri. Olio bat, olio baten, ez du izan behar virgen extra, ez da, ezer? Marko? Eta pixat aromatiko bat sartuta, ez? Pimienta pixa bat, jengibre puntu bat, naranja zala baita, hoia bakoitzain nahi duena, ez? Baina basikoa oliotan sartuta. Oliotan sartu, egosi 60 graduta, gutxi gora bera, 40-50 minutu, ikusteko barruko aragia ja dena egosita daula. Hoi baita garrantzitsua da, azkenen osorikan egosi bazu egaluzeaz, azkenen kontserba batez hitz egiten egea, eta egongoa 6 hilabete seguraski aztuta, ordikan botata, jan arte. Orduan, horrekin bai, hoi da puntu bat, kritikoa, nontzu pixka baita ikusi bazu da, kontrolatu inbazu. Bain oliotan hoi eginda, atea oliotatik, eta epeltzen utzi. Behin epeluta botetan sartu. Eta olioi, azkenen da olio bat, non egaluze guztia dena bota du, bere zapore guztia dakana, olioi erabiliko deu kontserba bera egiteko. Orduan tarrotan bota, egaluzea sartu, egaluzea azale gabe, mesedez. Bai, batzutan, ikutzezula, lagun batzuk etortez ezkizula da, bai, botatu inde da ikutzezula azal guztia harretzu guztu. Arraino hemen. Egaluze gaixua, zebiriozun, aberila. Hori kendu eta olioa bota, goraino. Garantzitsua da. Eta hoi ne gusta ezait 30 minutu gutxi gora bera reposatzen utzi. Zatik zazkenen egaluzak inguna xurgatu ingo olio. Eta ikusiko zu bi behatz gatuko zaizkizula. Berriz olioa bota, eta goraino uki bau, ezin du aire, haize zer zuki. Zazken haizea uzten baldin badeu, gero esterilizatzeko momentu hortan haize hoi geratu ingoa, eta bakteria edo gatzeko posiblea dakau. Diozunean ezin du lairerik geratu da atuna erabat estalita, edo kristalaren goraino. Kristalaren goraino. Iaia taparekin kontaktuan. Taparekin kontaktuan iaia. Otea goraino bete. Hori da. Hori garrantzitsua, azkenen zuk kontserbaiteko garaien usten, haizea airea usten baldin bazu goian, bakteriak ibiltzeko bere momentuan izatea, eta gaina temperatura hoitan bakterioi proliferatzeko arriskua dakazu. Eta kontserba mundun hoi oso kontu askokin euki bazu. Azkenen bakteria horiek dira erresistentea dira denboran, temperaturakin, eta te pueden liar una muy gorda. Horre, botulitisa edo izaten da askotan sor daiteken arrisku. Bakteria bizitza. Horregatik esatu behar adibidez, zu kontserba bate ostea jutezanen ikuste baldin bazua bombauta daola, edo pixkat ikutzen baldin bazuta ez baldin baola bazio hoi sentsazio hoi, ez jateko. Osa, direktamente botatzeko. Ikusten baldin bazu... Taparen gainela pixkat kanporuntz edo hor plutx egin dezakezula. Hori, esan nahi du, bi gauza esan nahi du. Hori, lehenengo momentun esterilizauta da honen bazioa, ez dula haiz guztiak kendu, ez dula dena xurgatu, orduan haizea gatu ala hor, eta bakteriak normalen beraiek esango du, jaten da proliferatzen hastegienen, gehienetan karbono dioksidoa botatzeu. Orduan horrek puztutzen du. Eta guk kontserban jartzen baldin badugu egaluze orain esan duzun bezala, eta uzten badugu goraino bete gabe, ikusten da, hori ez dagoela jateko moduan. Bai, ikusten da, notatzen da. Gero zu, imaginatu egiten deula, eta tapan uste duela bi behatz bat. Iste deu, eta esterilizatu inbarra dago beti, bai. Orduan,
hartzezu potea eta botatzezu uretan jartzezu. Irakiten dagoen uretan. Ni normal ez gustatzen direktamente irakiten dagoen uretan botatzen, ze adibidez, temperatura aldaketa handia baldin badago, botea hautsi daiteke eta ahixik egiteke. Ya está. Ya está. Amaitu da. Hor ez dago, hor super jun eroskia da hartu igual. Egaluze kontserba bat, ze uste dela garra jango zula urten. Ni gustatzen zait jartzea kazuela handi baten, ni normalen trapu bat jartziot behian, kontaktu nezeoteko ezken bitrozeramenakekin edo gasakin, urakin jarri, goraino, botek sartu eta irakitera eman. Irakitera eman, ordutxo bat, gutxi gora bera, pixkat ikusi arte, ja bazioa indula tarroa. Eta ja hoi, utzi. Ze gertatuko litzaidake haizea uzten baldin badu, haizoi ez zala jungo. Ezin gozun kapazitatea kentzeko, eta bazio sentsazio ez da egongo tarroan, eta botean. Karo, azkenen bakteria behar du elikadura eta oksigena behar du, gehien bat. Orduan, oksigena utzen baldin badeu, bakteria azingoa. Utxune hori, aipatzen duzun, utxune hori egiteko, edo identifikatzeko, tapa bera barruruntz geratu dela da referentzia. Hori da, ikusteko tapa bere barruako sartuko pixka bat. Eta ja ikustezu, jazta. Edo bestela, errexena izatea normalen bat hartu utzi, eta ikusten baldin bazu ez tala irekitzen, edo klak iten baldin bau, jazta. Beraz, pixkat kurba konbexua egin behar du. Konbexua egin behar du. Eta hori ja, eukiko du ja dena. Bazioa inda, esterilizauta, eta dena. Garantzitsua da, hoi, pauso hoi baita oso zehatzak izatea gure posotan, zazkenen hoi, arriskutsua izan daiteke, ez dia kasu asko ematen dezta, azkenen botulismoaren bakteria zaila da ateatzea, oso zikina izan behazu sukaldean hori ateatzeko, baina oso zikina. Keo baita, ez du hitzengo, baina esku garbitu kontserbai baino lehen, igual baita, ez du esan, baina... Abixatzeare. Sukaldean aritu behar dugun aldiro. Aldiro. Piskat, zerri batzuk ez izan, basikamente. Baina azkenen bakteria hori ez da errexa, ez da ateatzeko, oso deskuidauta izan behar. Eta behin kontserba hori inda, ja badakau, normalen gomendioa izatea 4-6 hilabete eukitzea kontserba hoi hor aparkauta utzi, eta gero ja, normalen zuk udaran izate dugu momentua kontserbatzeko, negurako ja kontserba hoi indadako. Ez da zer kontserba txarra ongo alako, edo zer da, zu gaur kontserbatzen baldin bazu bihar jatea dakazu. Baina bai gomendagarria dela denbora bat uztea, azkenen zapore guzti hartzeko, eta dena emateko. Hoi bai gomendia dela. Baina ez da ezer hilingo ditula kontserba. Pixkat baita gure ohitura hori izatea, baina adibidez beste leku batzutan kontserbatzea sinonimoa da bihar jateko posibilitatea eukitzea. Guren kasun ez dugu hori euki, eta bai euki deula tramu hori uste deula 4-6 hilabete, inkluso probauta azkat etxen indako kontserbak 2 urtez ondoren, baina da zapore kontu bat, zapore da tekstura kontu bat. Eta non gorde? Nola gorde? Leku fresko baten, eta eguzki. Albada eguzki izpiri jaso bat, ez? Izpiri jaso bat, bai. Tipiko, etxen dakazula... Ardoa gordeko zenuken tokien. Bai, ardoa gordeko zenuken tokien. Dakazula etxen leku bat, batzutan guatze zehala gauza azkazula hor barrun, ostia gozien bilatzea, kontserba bat eukitzea, ez da ideia, ez da ideia txarra, ez? Eta lehen esaten un kurioso azala, ze azkenen gure ohitura bakarra kontserba, benetazko kontserba hemen Euskal Herrin hori jateko hori dala. Azkenen egaluzetaz, beste guztia ez teu zer kontserba duta jaten, baina jo rituala da, gutzako, eta hori oso kurioso da, nola produkto bat bakarrakin eta teknika bat ez zeuna gure egunerokotasunen oso ohikoa izan, oain pixka bat gehiagoz, azkenen prisa, supermerkatu da dena pixat eraisago dakau, baina kurioso da, ze produktu batekin kultura eta arraigo oso ondia dakau. Adibidez, juten balin bazea, tomateaz leheno hitz egiten ibiliga, adibidez, italiar kulturan, bazkenen tomatea da bere jainko eta senyor. Eta behaiei guren antzeko xamarra gertatzen zaie, baina behaiei bakarrikan tomatearekin. Eta hori oso kuriosoa da, azkenen gure klimakin eta dena, jo esatezu, hainbeste posibilitatea azkau, gure itxasoa hementxe, beti itxasoko gauza fresko eukitzeko, baratza beti izan dugu hementxe, lurrakin baita, ganaderikin baita oso ohitura handia azkau,
baina itsason kontserbazio puntuei beti uki izan dugu. Eta uste doi oso kuriosoa dela, eta dala ze baloren jartzekoa baita, ez? Azkenen, oaintxo bertan, pixkat galtzen hasi da kontserbazioetan botatzeko kultura hoi, bai generazio berriak ez duelako, beti zitzeuna, ez? Amonakin egon, kontserbatu etxeen da dena, ez da olako kultura hoi. Baina uste... Ikaragarria da, ez? Nik uste gure belaunaldiek ere dastatu eta gozatu eta baloratu dugula. Gure gaineko belaunaldiek egin duten konserba lan hori, denok dugula inguruan, ez? Norbait batarte kapoteren bat oparitu dizuna, edo zuzenean zure gurasoek egin dute, baina eta aldiz, gero horri lekuko hartzerak orduan, komeriak. Bai, baina hoi, gauza da, kuriosoa da, gertatzena da beti kanpokotaz ikuste deula asko, ez? Jutegea, sare sozialetan asko muitzala, ez? Asuntu guzti hauek. Sare sozialetan da ikustezu, bai, errezeta, kimchi errezeta, Koreako famili batek egindako, berdin-berdina. Gauza berdin-berdina, baina mateu, kanpokoa baldin bada, kutzako exotikoa da, eta hobegoa izan behar dula. Eta bere teknika hobegoak izan behar, baina hemen dakau altxorroiek, pixkanaka gordin behar ditegu. Eta pixkanaka inin behar dugu, eta animatu in behar dugu, lako gozakiteko. Eizu, konserbazitze egiterakoan, ez dakit hau zehazki konserba konsideratuko litzateke, baina gindilak, piperrak ozpinetan jartzerakoan hori bai izango zen, ez? Kasunetan, ozpin bitartez egindako. Ozpin bitartez egin dezakezu, baina baita kontserba. Normalen konserbazio teknikaz hitz egitera, normalen dakau, bai, oliotan, baina esan deuna, uretan baita batzutan konserbatzea dago, ura eta gatzakin, ozpinetan edo fermentazioan bitartez. Normalen 3 lau horiek dia pixka gehien erabiltzienak kontserbazio mundun. Baita depende ze kontekstotan gare. Adibidez, zu Korea, Japon, Tailandia, olako lekutan junten baldin bazea, beraien kontserbazio modua dela pikantean bitartez. Espezien bitartez da pikanteen bitartez. Guk ez deu kontserbazio modu horiek hemen pikantea ez da inoiz sumitu, da oso pikante kontrariok izan geha beti historikoki, baina beste leku batzutan bai kontserbazio hori espezien bitartez iteala. Ezken, espeziak kontserbazio metodo bat bezala jaio zen. Ez da, oain botatzei komino pixka bat, kerriko bai. Baina hori berez izan da beti kontserbatzeko modu bat. Saioaren hasieran aipatu dut, nik emaite dutean landerrek ezagutuko ditu, alegian kaleberako festak izan dira asteburuan parkean, eta bada, festo egiten ohitura, piparrak horiek jateko, piparra ozpinetakoa jateko. Aurten ekarri dituzte, ez dakit nondi ekarri dituzte, bizi-biziak. Ostiralean parranda pur bat eginda joan ginen larun bat eguerdian horrela platertxoa jatera, eta pasazizizkigun ajeak, mugitu ditzizkigun izerdiak eta denaz, oso biziak zeuden, eta komeriak. Alde handia dago, Kantauriar isurialdean landatutako piparrekin, eta guk hemendik oso gertu ditugu, eta nahiko ezagun diren ibarrako langostinoak edo piparrak, baina piparrak landatzen dira koste inguruan ere, Bizkaialdean, Arratian, hainbat tokitan. Kontua da, ja Napar herriberan edo Errioxan landatu direnak desberdina direla. Desberdina dira, bai, klimangatikan, pixkat, bero asko, zu imaginatu dakazula urte bat udara oso beroa izan dana, kontuz piparrorekin, bixi baio bai. Edo bestela zarrak baldin baia. Pixka zarra baldin baia baita, azkenen hori pipar bada eta bere pikante guztia semietan dau, barrun dau, ez? Hazi ale horietan bai. Hazi aleetan, kapsaizina da izana molekula badala, eta hori da pikante sentsazioa amate eguna, hori asko azten baldin bada, da pikantea asko bixi dare. Hori da. Gazte baldin baia, ez du pikantzen. Ez da egit, ondo zarrak izango ziren edo nongoa ziren, baina oso bizia zeuden. Lurri idorra eta zartzaroa elkartzen zaienean, koktela potente izaten da bai. Koktela txarra izatea bai. I look forward to a better day. Ethical stuff never got in my way. Although there used to be brother 7. Balander Kornagorekin aritu gara eta ikasi dugu kontserbaren inguruan, ala eta guztiz ere, norbaitek zalantzari badaukazu, glasa idatzi eta guk esango izugu, bai, hau edo beste esan duz, igual zuzenean dena, ez duzue behar bezala entzun, edo bestela gure webunean ere kokatuko dugu gaurko saionen zati hau, errepasa dezak zuen, eta
eta zuen etxetan ere anima zaitezen. Hori bai, entzuleok norbait animatu bada egaluzea kontserban egitera gaurko eta gero, zor diguzue, pote pare bat, guk dastatu eta landerrek esan dezan, hau kategorian eginda dago edo. Kata bat indezako, baita. Hori da. Baita. Aizu, bai. Eta gau esatzi da, gehien gustatu zaiguna. Dotore. Nik badut lagun bat egiten duena, niri bueltak ibiltzen dena. Bai, lehen hortik pasada, bai. Ara egiten aldu? Bai. Egin dezakegu egaluze challenge. Bakoitzak egaluze bat erosi, kontserban jarri eta gero, dastaketa ja norena dago. Nik bi jasotzen ditut, kontuatzen ere, bai? Ez norberak egin dago, ez du balio... Nik katadori izan nahi dut. Kasu honetan, koizle baino katadore. Nik ere bai, nahiago. Dena katadore balin bagara, ez dago... Julen egingo du. Ez, entzule gutxi, ingo du, dena katadore balin bagara. Hemen alperra guari dago. Lander Kornago, mila esker, eta bi aste barru ikusiko dugu berriro elkar, eta jarraituko dugu ikasten zurekin. Hori da, eskerrik asko. Mi esker. Hirukoak botatzen hasita, Julen, disko honetan. Hau ez alda bi Nikolaiuta izango. Eurobasketa atzo amaitu zen, Inigo? Eurobasketa atzo amaitu zen. Atzo izan zen, Ba, hemen txari gara, Stingen de Ten Summoner's Tales diskoarekin bueltaka, eta egia da, enaizelari topatzen Julen, disko hau grabatu duten musikoen zerrenda, baina erresagoa izango da, lehen aipatu dudana. Epa! Barura? Ai, baina ez dakit, jartzen du 7 Days abestiak berezia dela, bi Nikolaiuta bateria jolearen bost bider lauko konpasaren interpretazio sofistikatuagatik. Ez dakidana den, kantu horretan bakarrik grabatu zuela, kantu honetan, nik uste kaja pegada hori Nikolaiutaren zela. Baina, hau... Iruka bota duzu, ez dakit irukoa sartu... Hemen, bateria, bi Nikolaiuta. Abesti guzia grabatu zituen. Bat barura. Eta besteari buruz, ikerketan martxan dugu, entzuleok, zenik esan dut, ze kantu zen, hemen daukagu, Shape of My Heart. Gitarra hau goden bat zela, etzela gitarra klasiko tradizional bat, baina topatu duguna behintzat, Imanol González Gurrutxagak helarazi digu, disko honetan, lehenengo kantua den If I Ever Lost My Faith in You, entzuten den gitarra hori, ez dela gitarra klasiko bat, bueno, bai dela, baina sokak altzairuzkoak dituela, nailonezkoak beharrean. Baina ez dakigu erabat, zer gertatzen den Shape of My Heart kantuarekin. Nik ikertuko dute, eta iruko honen arrakasta edo hutsa Julen, kontatuko dizuet. Kontatu bai, gu gustora entzungo dugu. Ba, goizeko 11:29 minutu dira, eta guk segituan puri-purian tartean murgildu behar dugu, Juri. Aztenero bezala. The hidden law of a probable outcome. The numbers lead a dance. Esan digute friki xamar jartzen garela, bai, Maialen Tellabide ez datu horrenetik, friki dosi hori ere, nolabait azaleratu behar dugu gurean. Bai, jarri behar da, mantendu behar da. Mantendu, bere bizitasuna. Bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? Stopping when it comes to this. I guess we're in time. You're getting yourself well for me. I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me.
I just think you're cool. I dig your cinnamon. Harry Stylesen zinema kantuarekin gu puripurian tartean murgiltzen gara eta puripurian tarte honetan, gomendio ez gain, badaukagu, Bart Los Angelesen gertatu denari begira jartzeko aitzakierik ere, Goiuri, ze denetari gertatu zen bertan. Bai, atzo gauean, Emmy sariak ospatu zituzen, badakizue, pelikulentzako Oskarrak daude, musikarentzako Grammyak daude, eta telebistarako Emmyak. Antxe elkartu ziren izar ugari eta telesail, dokumental, musikari, ile apaindegi, bueno, gauza asko saritu zituzten, eta guk, nabarmentzekoak diren hainbat kontu, ekarri ditutze, zuek Julen Inigo lo egongo zinaten ez da. Bai, nigatzo goiz hartu nuen lo. Hiruak aldera. Ko eginda gainera. Vale, orduan. Hiruak aldera komunera altxan iz. Begira. Giruretan 5 ordunera mantzan lo. Uinu. Vale, orduan ez dituzu ikusi, Emmy sariak. Ez. Ni kontatuko dizuet horrela pixka bat zer gertatu den. Hasteko, bitxia iruditu zaidan gauza bat. Nate Bargatze komikoa izan da aurkeztea zarduraduna, badakizue horrelako sarietan urtero aldatu egiten direla aurkezleak, eta aurtengoa izan da Nate Bargatze. Nate Bargatzek esan zuen berak $100,000 jasoko zituela aurkezteagatik horrelako zerbait, eta $100,000 horiek eskainiko zizkiola elkarte bati. Baina, baldintza bat jarri zuen. Eskertzeko, eszenatokira jotzen ziren aktore zuzendari edo dalakoek 45 segundu baino gehiagoko itzaliak egiten bazituzten, €1,000 kenduko zizkion doaintza hori. Ulertu da? Nola? Uste du bai ezan bota berriz bazpa. €1,000 eman nahi zizkion, horrela donazio gisa elkarte bati. Esan zuen, nik €1,000 prest ditut elkarte bati emateko. Baino, sariak banatzen direnean, eta aktore zuzendari dalakoa igotzen denean holtzara, eta bere diskursa badakizu esker honeko hitzaldia, 45 segundu baino luzeagoa bada, kentzen joango naiz. €1,000 kenduko dizkiot, $1, $1,000 kenduko dizkiot, zakuari. Aha. Badakizue, sari banaketa hauetan askotan izaten dela, ez dakit, zure bizitzako lehenengo Emmy saria jaso duzu, igotzen zara, asten zara, eskerrik asko ama, eskerrik asko aita, ez dakit oso ulergarria da, baino asko luzatzen dira batzuk. Bueno, berak esan zuen, jungo zela diruak entzen. Nola zan aurkezlea esan duzu? Nate Bargatze. Gaur egarria dauka. Bart Gatze, gaur egarrie. Hau, barkatu entzulego ez da onargarria. Bueno, kontua da, gaua amaitu zenerako, diru hori, bere zaku hipotetikoko $1,000 Agortuta zeudela. Serio izia. Bai, berak esaten zuen jendea asko pasatzen, bere eskerroneko hitzaldietan asko pasatzen, eta orduan, lotxe ematen ziola onartzea, gainera, esatea, zenbat diru geratzen zen zaku horretan. Eta orduan, jasan politia izan zen, ekitalia maieran aitortzu zuela, ez dituzue arauek bete, baina nik $250,000 jarriko ditut erakunde honentzako. Eta kateak, erabaki zuen CBS kateak eskaintzen ditu Emmyak, $100,000 jarriko zituela baita ere. Eta orduan, 300,000-tik gorako diru poltsa bat, eskainiko diote Girls and Boys, horrelako zerbait izeneko elkarte bati, baina egia esan, saiakera ona izan zen, saiakera ona izan zen, tamalez, asten zara eta eskerrak ematen eta luzatu egiten da. Zegiago gertatu zen? Egia da, gala luzatzeko arrazoiak egon zirela, adibidez, Stephen Colberti egin zioten txalo zaparra da. Stephen Colbertek gauero aurkezten du late show bat, azken 10 urtetan uste dut aurkeztu duela, eta atzo ere sari bat jaso zuen, baina zer gertatzen da, kantzelatu egin diotela telebistako saio hau. Esaten dute, Trumpekin ez dela oso ondo eramaten, nahiko kritikoa izan dela bere programan Trumpen administrazioarekin, eta orduan, agian bere kateak erabaki duela, agian ez dugu jarraitu behar saio honekin, ez? Presidentearekin gatazka gehiago izan aurretik. Orduan zer gertatu zen, Stephen Colbertan agertu zenean Emmyetan sekulako txalo zaparra da jaso zuela, esango nuke oso aurkezle maitatua dela, eta gustora joaten dela jendea bere saiora, beraz, hori izan zen une politetako bat, eta beste bat, Owen Cooperrek Emmy saria irabazi zuela, eta zein da Owen Cooper, Adolescence, telesaieko protagonista, 15 urte uste dituela, eta da historiako pertsona gazteena Emmy
saria jaso duena. Adolescence telesaiaz aritu ginen hemen, uste dut Junek ekarri zuela, Netflixen dago, eta bueno, uste dut, 13 urteko mutiko baten gora bera kontatzen dituela, eta atzoko irabazletako bat izan zen zalantzari baina, bueno, hau historiarako geratzen da, Owen Cooper dela, gaztetxoena, emisari bat duena, orain. Horrelakoak ikusi izan genituen, ezagit, Goya sarietan... Nahiko magi. Owen Cooper, pentsatzen dut baietze. Bueno, sentsazio transmititzen du, ez? Sentsazio hori... Mutil... 15 urtekin burua gehiagi flipatu etzaiona, eta... Bai. Jatorra dirudi. Bai. Ze beste norra ipatu dezakegu, Cristina Milioti. Cristina Milioti da How I Met Your Mother, edo Como Conocí a Vuestra Madreko ama. Berak irabazi zuen atzo bere lehenengo emisaria The Penguin telesailerengatik, eta oso eskertuta zegoen, oso unkituta zegoen, eta publikoarekin asko konektatu zuen bere diskurtsoan, bere lehenengo emisaria zen, bere lehenengo nominazioa uste dut zela, eta jendeari asko gustatu zitzaion. Zer gehiago gertatu zen atzoko emisarietan? Urteurrenak dituzten telesaien omenaldiak egin zituztela. Adibidez? Gilmore Girls. 25 urte betetzen ditu aurten telesai horrek. Urtero, uste dut dela behin eta berriz ikusten den telesail horietako bat, esaten dute udazkenerako oso aproposa dela, beraz, ez baduzue ikusi agian, hasi zaitezkete laizter, orain udazkena omen da telesaila ikusteko garairik aproposena. Eguna mutxo direlako? Ez, kontua da, telesaileko protagonistak direla, bi ama-alaba, Connecticuteko herri txiki batean bizi direnak, eta herri txiki horretan, plazako giroa eta egiten ditu, oso udazkeneko herri giroa omen dago. Dena da horrela marroia, dena da kafea, dena dia zuaitzak eta ostoak, ez dakit, egia esan nik ez dut telesaila ikusi orduan, ezin dizut esan zergatik dena proposa udazkenerako, baina hori esaten dute, udazkeneko telesail ofiziala. Kito. Eta orduan, 25 urte egiten ditu orden, eta zer egin zuten atzo emisarietan, beraien setaren, horrelako zati txiki bat berrera ikizuten, omenaldi gisa, eta han agertu ziren, telesaileko ama-alaba hauek hitz egitera, eta hor kontatu zuten nola, ze bitxia den, ze telesaila egin zutenean, aurrekontu txikia zutela. Izan ere, hasi zen kate batean, gero beste kate batera pasa zen, hau da, ez da, zakit, La Casa de Papelek edo horrelako telesail handi batek izan dezaken aurrekontuarekin sortutako telesail bat, eta orduan, politia da 25 urte beranduago oraindik ere, jendea ikusi aritzea, naiz eta sortu zenean, ez zeukaten aurrekontu handirik. Aurrekontuena, jarri behar da baita ere, bere testu inguruan, orain, Zinemaldian estanatuko du, Koldo Almandozek zerua hoak, askoz diru gutxiagorekin marabilak egiten. No, oski baietz. Hau da, Gilmore Girlseko lehenengo denboraldiko dirua ematen diozu Koldo Almandozi telesail bat egiteko, eta berari irudituko zaio, eta 7 denboraldi egiten dizkizu. Sekulako aurrekontua dela, bale. Testu ingurua da, Hollywood, da estatu batuak, eta da hori. Zer gehiago omen duzuten? Law and Order. Lehi orden, edo zegit, hor... Lehi orden, hori espainola da, ez? Law and Order estatu batu harra da. Bai. Agian bertsioak egin dituzte beste herrialdetan, ez dakit. Honek ere urte asko egin ditu, hemen kontatzen, serie poliziako bat da, horrela prozedimental bat, badakizu izaten dira horietako, ez? Atal bakoitzean misterio badago, atxilotzen dute gaizkile bat, eta horrelako kontuak. Ez da bertxorik egin, ez da izatik ni buruan nukan lehi orden antzeko nik uste dut botatzen zutela Espainiar kate batean telesail estatu batu harra. Baina oso estatu batu harra da estetika ez Law and Order, nina azuta goteko espainola den batekin. Ez, esan nahi, agian ikusi duzula estatu batu harra telebista espainoleko kateren batean gaztelaniaz. Bai hori da, baino, Law and Order ikusten dut, hemen Sam Waterston, Jose Coronadorekin konfunditzea zaila dela. Ez da gizergatik niri buruan sartu zaidan hau, ez dago hemen Fernando Estesoren antzekorik, beraz, ni nabil naztuta goiuri. Vale, orduan alde batera utziko dugu telesai hau, eta ipatuko izot The Golden Girls. Hau zer den? Mythical. Lau emakume helduak direnak, eta elkarrekin bizi direnak, uste esango nuke, nik ez baitut ikusi inoiz, telesail honek ere ezak izan bat garran urreterrena zuen, eta atzo omenaldiak egin zituzten esan bezala emisarietan, beraz oso gala nostalgikoa izan zen, eta horrek ere ematen dio unkitzeko aukera gehiago, baina hasi naiz horrela, eta ez dut esan irabazle nagusia
zein izan den, eta The Studio telesaila izan da zalantzarik gabe irabazle nagusia, 13 sari jaso dituelako. The Studio da Seth Rogenen telesail bat, hau uste dut Apple TV egon daitekela, bueno, orain ez dakit esaten non dagoen, baina uste dut baietz Apple TV-ko telesaila dela, da telesail satiriko bat, komedia, zalantzarik gabe. Apple TV bai. Bai, zinema industriaren kritika egiten du, pixka bat metazinema edo meta telesaila izan daiteke, eta 13 sari irabazi zituen. Historian, komediazko telesail batek jaso dituen, aurretik ez du inoiz, komediazko telesail batek hainbeste sari jaso. Orduan, historia egin du, behintzat, komedian egia da, komedia zailago izaten dela horrelako sarietan saritzeko ez, beti dramaetara jotzen dute sariak banatzen dituztenek, Oskarretan ere hori asko ikusten dugu ez, errexeagoa dela Oskar bat jasotzea zure papera izan balin bada, ez dakit, gerrako alargun baten paper dramatikoa, eta ez, ez dakit, komedia batean, familia bateko amatxo honeiz, eta lenguan Imanol González Gurrutxagak bide batez egun, no, Imanol? Kaixo, no? Gomendatu zuenari tiraka Luis Zaerak albaitari den komedia bat egiteatik saria jasotzea baino, errexago jasoko duela drama galiziar intimiza batengatik, ez? Hori da puntua. Telesai hori uste trailerra ikusi genula. Baina ez gomendatu. De hecho, de estudio bai Spoiler! De estudio duela este batzuk gomendatu nun. Eta noiz gomendatu behar duzu Zaerarena? Ez duzu gomendatu behar. Ez da atera uste. Ez da atera horrein, bakarrik trailerra ikusi du. Ados. Baina, itxina eten puntua, kerrar, nik gomendatu detela telesai hori, eta irazitula MP-a bat. Esan nahi duzu, zuk gomendatzen balin baduzu. Hau nahi zuen, Imanol egon nahi du. Ez nik gomendatu. Ez da izan konsekuentzia bat, baizik eta nik egertzituen gauzak oso onak dira beti. Oso ondo. Adibidez, Severantz zuk ekarri zenuen gurera? Ez dut uste. Agian ez dugunez Severantzen inguruan hitz egin, baina azken 2 urtetako telesail potente horietako bat izan da, eta atzo adibidez, Tramel Tillman, Severantzeko aktoreak ere saria irabazi zuen, eta da lehenengo pertsona beltza irabazten duena drama kategorian, bigarren mailako aktore honenaren saria, ez dakit inoiz nola esaten den supporting actor deitzen diote beraiek, hori oso ondo nola esan, taldeko aktore honenarena. Taldeko aktore, baina berez taldeko reparto bezala. Best supporting actor, lehenengo pertsona beltza da saria hau jasotzen duena, beraz, bera ere pozik, bere mailan historia egin duelako, eta eskerrak eman zizkion bere amari, bera izan zelako bere lehenengo antzerki irakaslea, eta haizu oso politia. Ze gehiago gertatu zen, eta hau... Bigarren mailako aktorea da, goiuri obesten dena, bai. Kontua da, sari hauetan ere egoten dela protestarako tartea, edo aukera. Edo behintzat, famatu batzuk erabiltzen dutela, beraien oihartzuna horixe egiteko, eta hau izan zen adibidez Javier Bardemek egin zuena. Javier Bardem han agertu zen alfombra gorrian kufila bat jantzita, eta, elkarrizketa guztietan aipatu zuen, bera antzegoela, eta berak aldarrikatu nahi zuela, berak ez zuela inoiz lan egin nahi genozidioa babesten duen norbaitekin, adibidez, eta berari hori, simplea iruditzen zaiola, hau da, genozidio baten alde ez egotea bezain simplea. Esaldi hori erabilizuen Javier Bardemek, eta uste dut, hain simplea dela, baina beharrezkoa dela. Hori izan da Saio Alkaiza bertsolari eta sortzaileak igartza sariari uko egiteko arrazoia. Kafe enpresaren babes ekonomikoarekin eskaintzen den sari horri uko egin dio, asteburuko notizia izan da, eta uste dut gaur arratsaldean gure lankidek ere Alkaizarekin hitz egiteko aukera izango dutela, beraz, baina berak aitortu du, hori, hain simplea dela, ez, Bardemek esandako hori bezain simplea dago juri, ez du nahi genozidio batekin egon. Hori da. Javier Bardem etzen bakarra izan, Hannah Einbinder, Hacks telesaieko aktoreak ere egin zuen bere aldarria, eta gainera Emia irabazi zuen bigarren mailako aktore honenaren saria komediaren kategorian, eta berak bazeraman pin bat egin Hollywooden erabiltzen dituzte batzuetan, Artist for Ceasefire, suetenaren aldeko artistak mugimendua sortu zuten
Bagoin dela hilabete batzuk, eta ja alfombra gorrian ikusi genuen Pinorrekin, eta gero irabazi zuenean saria, bere eskertu zituen familia, lagunak dena delakoa, eta bukatzeko esan zuen Palestina askatuta, Free Palestine, oiu egin zuen. Eta horixek izan ziren aldarrietako batzuk, gero ikusi genuen baita, telesail bereko beste aktore bat, Meg Stalter, berak zeraman boltxo bat eta suetena hitzak zeuzkan idatzita poltxoak, bakoitza horrela bere txokotik, bere aldarrikapenak egiteko, naiz eta niri iruditzen zaidan, gutxi egon zirela, horrelako ekitaldi handi baterako, baina hau ere, lehen aipatu bezala, testu inguruan jarri behar da, eta estatu batuetan da. Estatu batuak eta Israel lagunak dira, eta orduan, aktore asko ziurrenik, oso pro-israeldarrak izango dira, ze egia esan gertatzen ari dena ikusita, Palestinaren aldeko aldarri gutxi egon ziren, baina eskerrak joaten diren, Javier Barden bezalako pertsonakara eta elkarrizketak eta mikrofonoak erabiltzen dituzten horretarako. Hauek izan dira gutxi gora bera horrela Emmy sarietan. Aktoreak. Adolescence aipatu duzu. Bai. Manuel, berandu iritsi zara, eta zera. Eske hori baita komendatu genuen. Ezakitzen komendatu zuen, baina. June komendatu zen, bai. Zena izen nuen zuk. Ez. Lehen zure komendia orain denona balio dut, ezta? Hori da. Ez. Ateak zabaltzen hasi beharko duzu hemenek hori mane? Zelako kabituko? Zelako kabituko, edo alboka sartzen hasi beharko du, edo? Guain arte sartu behan, dode. Bide batez, etxiontan oso guztoko dugun aktore bat ere izan zen aurkezlenaetan. Sidney Sweeney etzen ibili? Oso gustokoa dugu. Nik uste dut Sidney... Beste genozida bat bihurtu da? O bihurtu ez bada? Badela pixka bat... Ezakit, genozidioaren aldekoa dela esatea larriegia da, baino bera bada Trumpen aldekoa. Bai, Trumpen aldekoa da. Orduan, ja... Jatzei gustatzen. Jatzei beste gustatzen. Horixe, Emmy sarietan gertatutakoa. Beste gauza bat beti horrelako sarietan egoten dena, da in memorian atala ez, urte horretan hildako industriako kideak omentzen dituzenak, eta oso hunkigarria izan zen, ze Malcolm Jamal Warner, The Cosby Showeko aktorea adibidez, gauza gehiago egin ditu, baina hori ezagunena, bera udaran hiltzen ito egin zen, eta nahiko gaiztea dela hilda, eta bere eriotza izan da horrelako shock handi bat, eta atzo in memoriameko tarte honetan bere amak aurkeztu zuen, bere amak ez, bere lankide batek aurkeztu zuen tarte hori, eta hunkigarria izan zen. Ceasefire edo suetena aipatu dugu jurik, eta Maialen Teiabidek txuribeltzeko teklatartean urte hauetan gomendatu digun musikatik, Zela Margosianen Ceasefire hau datorkigu, eta gironetan murgilduko gara. Puripurian tarte honen zine eta telesail gomendioetan. Imanol González Gurrutxaga hasiko da, bera omen da, gure zine zuzendari eta gomendioetan aditua. Alfombra gorria jarri diogu. Bai. Imanol, zein da zure gomendioa? Gaur ekarriko dizueten telesaia da, uda hontan esnatu dira telesaia eta pelikula kutxi, baino pilatu zaizkigu, eta ez da guztiz Puripurian, baino uztaien esnatu zan telesail bat ekarriko dizuet. Uzta Puripurian asumitzen dugu, Venga, bale, guztia zu ez. Haunik askotan definitzen dut, ez digu ematen denbora hilabetean sortzen den laurdena konsumitzeko ere. Beraz, urte barruan baldin badago, eta ez badugu bere buruz hitzein, niretzat Puripurian dago. Bale, ekarri dizueten telesaia gaur kontan da Superstar izenekoa. Nik uste hainbatetan aipatu detela Nacho Vigalondo zuzendaria, telesaia hau beak sortu du, eta zuzentzen du atal batzuk zuzentzen ditu beak, eta beste batzuk Claudia Costafredak.
telesaio honek kontatzen du Tamara izeneko abeslari baten historia. Batzuk igual ezagutuko dezute, beste batzuk oso azaltuko Tamara 6 dedos eta zari zara? Bai, baina hori izan ustez bere ama. Bere ama. Bere ama 6 dedos. Tamara gana bizena zintzen? Ja, ez dakit. Baina Tamara zen izena ez? Txer eta Beyoncé bezala, Tamara. Ez dakitena da, gaur egungo Jurena bea da. Hori da, gaur egungo Jurena da, bera. Ez que gaur justu Googleen azaldu zait eta... Bai, bera da, bai. Jo, irutu zait historio bat, igual gehiengok ezagutzen genuna edo behintzet Tamara eta... Ez que Tamara eretzen bere izena. Bera da Marimar. Bai. Gero Tamara izan zen, eta Jurena. Eta Jurena aldatu zen, ze beste Tamara abeslari bat badago, eta orduan uste dut izan zela, epaiketa bat egon zela... Tamara bolero abeslaria. Hori da, eta Tamarak esan ziola bat, Tamara abeslaria ni naiz, eta orduan aldatu egin zuela. Uste dut horregatik izan zela. Eta gaina esango nuke, bea euskalduna da, guainen ez gatzen telesaia gudan ikusi nun. Barakaldo arra da. Bez? Bai. Arrazoi duzu. Bai. Eta ez dakit Nacho Vigalondo, bea ez da euskalduna, baina bauka fijazio euskaldun bat. Esango nuke kantabrikoa dela bea, ez? Bai. Vale. Bai, iparraldeko mugimendu honekin eta kultura honekin bauka, ez dakit, halako maitetasun bat edo fijazio bat. Cabezón de la Salekoa da, bai. Hori da. Erra izena. Bai. Jo, txiste bat iten nahi nintzen txatean, eta... Txatean, egin publiko. Juri, txisteak txatean gure entzuleari errespetu falta bat dira. Nola, ez duzuen esan, zeintzen herria, nire txistea zen, bere Vigalondo dela Julen eta Pabloren bizilaguna. Hostia. Vigalondo delako de Cabezón de la Sal. Eta ben askotan egiten ditugu txisteak esan ez, Julen eta Pablo pura hondiak direla. Gorra, Hau txiste ez, hau labankada bat izan da, Bai. Bueno, labankada. Bargatzekoa baino hobea izan da, Ez, bargatze honek gona izan da. Bueno, vale, jarraitu Imanol mesedez. Bueno, hori. Eta irutzait oso kuriosoa nola, gaur egun nahiko barrenatuta dauzkan pertsonaia batzuk, igual Tamara ez da oso pertsona ezaguna gaur egun, edo ez da bere musika fazeta hori ez dagoa enbeste ezagutuko, baina egia da, nahi sonatzen zitela, eta noiz baiten ikusi izan detela bere argazkin bat, eta gaur egun Jurena bezala ezagutzen dugun pertsona hau, baina gero baita aurpegian operazio desientin ditu eta asko aldatu da. Nik begiratuta nuen ezagutzen, naztutan nenguela uste nuen, oso aldatuta dagoen pertsona. Bai. Eta irutu zait oso kurioso nola, historio guzti horiek, guandik ez ditugun ezagutzen, eta ez dian asko hitzein historio hori buruz, eta irutu zait Nacho Vigalondo eta Los Javis adibidez bai diela Espainiko pertsonaia celebre horiek eta beresi horiek pantaiaratzen, eta irutu zait, ez dakit, mugimendu nahiko kitsch bat izan daiteke, baina nahi oso interesgarri dut zait, eta ez dakit, pertsonaia oso arraroak ezagutzeko aukera bategu. Kitsch, total. Bai. Hori horrela dela, baina interesgarri izan daiteke. Bueno, hortxe gure lehen gomendioa. Netflixen ikusgai dago, Imanol? Bai. Netflixen ikusgai daukazue, Superstar, hortxe, garai bateko Tamara eta ondorengo Jurena artista esango dugu, Barakaldo Arraren inguruko lana, Nacho Vigalondoke egin duena. Julen Goikoetxea, nola izaten da, por alusiones, zure gomendia zein da. Bueno, azarri daude. Nire gomendioarekin jarraituko dut. Opa! Ez, begira, aurrekoan Dos tumbas telesaila ekarri nuen, eta, ni ez nahi zuek bezain aditua telesail pelikula etorrelakoetan, eta sartzen ez Netflixen, eta ikusten dut, zer dagoen, eta egi esango dizuet, askotan, hautatzen ditu dala hor, gehien ikusita daudenen artean dauden telesailak, esaten dudalako, Gero, iragazki indoeuropearra aplikatu pixka bat, eta hortik aukeratzen. Eta gero esaten dudalako, bestela niretzako komplikatu izango da, gero ez da ikustea bakarrik, hemen azaldu egin behar da, eta orduan, apurtxo bat erreskerien aldera jotzen dut. Aste honetan, ikusi dut El Rastro izeneko ekoizpen suediar bat, izena espainolez esango duz, suediara desaten azteko komplexu xamarra da, hemen horrela irakurtzeko, eta hori, Suediako Limskoje herrian kokatzen den serie bada, oinarrian badago hilketa bikoitz bat, telesailaren hasieran uste dut, benetan gertatutako zerbait dela, gertaera batean oinarrituta dagoela, eta hori, 2004an, pertsona batek hilketa bikoitz bat egiten du, bi pertsona hiltzen ditu,
haur bat eta emakume bat, eta, hasten da, polizia gertaera hori ikertzen. 16 urte igaro dira, eta poliziak ez du lortu, hiltzailean orden jakitea, egin dituzte, herri horretako, badukate gutxi gora bera, perfil bat eginda, hiltzailea izan daitekenaren perfil bat eginda, eta ADN lagin asko hartu dituzte, ustez ADN lagin bat eman ez zuen pertsona baten gana joan dira, baina azkenean konturatu dira ez dela bera, kontua da 16 urte igaro dira, eta poliziak ikerketa hori bertan bera uste erabakitzen du, baliabide gehiago ez bideratzea. Eta ikerketa daraman poliziak, azken ahalegin modura, kasik ere desesperazioan erorita, genealogiara jotzen du, genealogian aditua den pertsona batera, eta funtzioan honek zer egiten du, honek egiten duena da, ADN ancestraletara edo arbasoen ADN-era jotzen du, orduan egiten ditu ADN lagin gurutzak eta mordo bat, eta orduan hasten da pertsona honen jatorriak alako lekutatik hasten dira, eta triangulazio moduko batzuk, eta bere lanean ikustea kuriosoa da, eta hori da, nolabait ere, telesaileko polizia buruak, edo ikerketaren ardura daraman poliziak, ikerketa ez isteko hartzen duen azken bidea. Hortik aurrera zer gertatzen den, ez du kontatuko. Bost kapitulo izango direla, erraz ikusten den serie bat, telesail bada, eta Nordic Noir generoaren zaleak baldin bazarete, bere garaian aipatu nuen, aspaldiko telesail bat, The Bridge telesaila, ez dakit zuzendari edo sortzaile berberaren dela uste dut, eta hori izan dagoa Nordic Noir generoaren zalea baldin bazarete, ikusteko modukoa. Ikusiko ditugu, tala aztertuko ditugu pixkat Nordic Noirakoak. Inigo, gaur ez da egitze gertatu zaizun, baina bata bestearen atzetik, izugarria da. Eskura badaukan nik eola... Nordic Noirakoak usunak iruditzen zaizkit. Zenbat kafe hartu dituzu? Lau kafe hartu dituzu, hori da. Lau kafe. Astelena oso gogor etorri zaitu. Mexie mazu iritsi zaitola golpetik. Orain etorri zaizu? Lau kafe eta gero? Ez, goizian, orain ondo nago, orain kategorian nago. Ondo, botatzen ari zen. 2 minutu geratzen dira, ez da egitgo juri zure gomendioa egiteko demora badugun, edo bihar zurea eta nerea egingo ditugun? Nere gomendio emisariak ziren. Emisariak ziren. Ze bestela ez gomendio bat daukat. Kontatuko dizuet, nere ez gomendioa. 2 minutu. Hasi nintzen Netflixen ikusten dokumental bat. Amy Bradleyren desagerpena izan duen dokumental bat. 3 atal ditu, eta kontua da, historia omen da, Amy Bradley izeneko 23 urteko neskato bat, behin kruzero batean galdu desagertu egintzela. Orduan pentsatu nan, Netflixek egin balin badu telesaila honen inguruko, eta gainera 3 atal balin baditu, hau da ez da soilik atal bakar bat, hemen mamia egongo da gai honetan, eta antxe, sartu nintzen ikustera. Eta lehenengo 5 minututan kontatzen dute, gaua, bera desagertu zen gaua nolako izan zen. Bera joan zen itsasontzi horretara bere gurasoekin eta bere anaiarekin, parrandan ibili ziren, 3 aldera anaia eta bera, Amy bueltatu ziren kamarotera, balkoian egon ziren eserita izketan, anaiak esan zuen, Amy, ni lotaran noa, eta Amyek esan zion, ni oraindik pixkat mozkorra zegoen, parrandan ibilita gero. Biznaiz oso ondo sentitzen, hemen horrela itsasoko brisarekin oso gustora nagota, hemen geratuko naiz. Tordon, anaia barrura sartu zen lotara. Eta goizeko 5:00 aita esnatu mentzen, ikusi zuela balkoian horrela Amyren hankak eta hortxe, hemen tunbonan geratu da edarki dago, eta aita berriro goizeko 6:00 esnatu zenean, ez zegoela han, neska. Hau kontatzen dute lehenengo 5 minututan, eta gero daude beste 3 atal, bueltak emateko, baina oso agerikoa da lehenengo 5 minutu horietan, Amyri gertatu zaiona dela, balkoiti bera erori dela itsasora, eta kitxo. Tardun ere ez gomendioa da, ez ikusi, ez dago buelta gehiagorik. Bakito. Ez dago gehiago, eta bigarren kafeak ere ez du gehiago eskaintzeko gaur, bihar izango amarrak eta bostean, hemen izango gara entzuleok, Imanol González Gurutxaga, Julen Goikoetxea eta Goiurez Izarandia, bihar arte. Aio. Zaindu entzuleok, bagoaz informazioaren txandorain hementxe, bigarren kafean. Barkatu, naiz irratian, agur! Keep calm and bigarren kafea.